Bueno, ongi etorri berriro, justu xamar ibiligea denborarekin, baina, bueno, nahikoa tarte hartzen dugun. Bigarren zati honetan, euskalgintzaren sektoreari ingo diogu kasu pixka bat, eta hasteko helduen euskalduntza alfabetatze sektoretik abiatuko gara. Gure artean dauzkagu Aize Otaño, AEKako ordezkaria, Jose Raolano, IKako ordezkaria, Xabier Lertxundi, Hernaniko alkatea, eta Aitziber Arnaiz, Oiartzungo euskera teknikaria. Eta bi zatitan banatu dugu aurkezpentxo edo solasaldi hau, eta aurrena Aize eta Jose Errarekin pixka bat sektoreko kideen irakurketa edo jaso nahi genuke. Eta horixe, zuzenean hasteko, helduen euskalduntze eta alfabetatze sektorearen helburuez hitz egin nahi genuen, Aize, eta helburu horien baitan non konkatzen da zaintzaren sektorea? Bai, kaixo, egunon guztioi. Euskararen normalizazio eta biziberritze prozesuaz hitz egiten degunean, eragile guztio daukagu zer esan, zer eginez, erantzunkizuna partekatua da. Eta iruditzen zaigu, gure sektoreak ere, auzi honetan, baduela esatekoa, egitekoa eta eskaintzekoa. Gure sektorearen helburuak oso argiak dira, batetik da euskararen ezagutzaren unibertsalizazioa lortzea eta bestetik erabilera erosorako baldintzak sortzea. Eta norabide horretan lanean gabiltza eta bi erronka nagusi ditugu. Batetik doakotasuna, azken finean euskalduntze prozesuak doakoa izan behar duela iruditzen zaigulako. Eta bestetik ezagutzeko behar hori gizartean sozializatzea. Baina ezagutzaren unibertsalizazioaz eta erabilera erosorako baldintzez ari garenean zertaz ari gera. Azken finean hizkuntza eskubideak bermatzeaz ari gera, eta zaintzaren esparruan ere hori ezinbestekoa dela iruditzen zaigu, eremu sozioekonomikoan zaintzaren esparrua ere estrategikoa delako euskararen normalizazio prozesurako. Eta horretaz gain, sektore honetan erabilera erosorako baldintzak sortzeaz ari geranean, bi ardatz nagusiz ari gara. Aipatu bezala beharra, euskara ikasteko behar hori sustatzeaz, bertan dabiltzan langile horiek euskarara hurbiltzeko eta euskaraz hitz egiteko gaitasun hori bermatua izateko, eta bestetik erabilera horretarako erosorako eremuak sortzeaz langileek eragozpenik izan ez dezaten eta zerbitzu hartzaileek ere ez. Eta guztia zergatik esaten dugu. Iruditzen zaigu sektore honetako profesionalek euskaraz gaitasun egokia izatea gakoa dela, erabilera erosori bermatzeko, azken finean zerbitzu hartzaileen nahiak eta beharrak asetzea garrantzitsua iruditzen zaigu, eta nahi eta behar horien artean ere kokatzen da hizkuntza. Eta testu inguru horretan, egoera horri erantzun egokia emateko gaitasuna eukitzea beharrezkoa da, horrek ere bermatuko duelako hurbiltasuna, konfiantzare sustatuko du, azken finean harreman egokiak izatea ahalbidetuko du, eta zerbitzu hartzaileak ere erdigunean kokatuko ditu, eta haien asebetetzea ere areagotuko du. Hala ere, eta nola badakigu hizkuntza politika koordinaturik ez dagoela, eta esparru honetan gabezia horrek ere eragin negatiboa dauka. Ez dago sektore honen diagnostikorik, hizkuntzaren auziari dagokionez, lehen aipatu da, sektore honen ezaugarriek bereizten dituela, kolektibo hau bereizten duela, beste sektore batzuen gandik, eta diagnostiko hori egitea garrantzitsua iruditzen zaigu, eta diagnostiko horren araberako helburuak ere adostea. Eta langile profesional horiek erdigunean jarri behar dira, eta baliabideak eskaini, euskara ikastea beharrezkoa dutela ikusteko eta ikasteko jakina, eta nola
zerbitzu hartzailea, bai, euskera zartatua izan dadin, eskubide hori ere bermatzeko, zen hori ere zaintza da. Bai. Eta zein lirateke, Aize, zein neurri hartu behar lirateke zaintzaren esparruan dabiltzanak euskerara hurbiltzeko? Bueno, noain neurri batzuk aipatzera ausartuko gera, bai, neurri aipatuko ditudan neurri hauek, lege babesa behar dute, gainerakoan ez du ezertarako balioko, eta lehen aipatu dut, helburuetako bat ezagutzaren unibertsalizazioa dela gurea, eta iruditzen zaigu espreski jasota egon behar duela horrek, eremu honi begira, eta norabide horretan, bi motivazio mota edo landu behar direla, motivazio pragmatikoa da instrumentala eta motivazio afektiboa. Pragmatikoari dagokionez, zaintzaren esparruko langileek ikusi behar dute euskerak beraien garapen pertsonalean eta profesionalean balio erantzi bat eskainiko diela eta onura batzuk ekarriko dizkiela. Eta hori ikustarazteko zeregin nagusia, iruditzen zaigu instituzioek daukatela, eta horretarako politika publiko egokiak garatzea dela gakoa. Eta euskera ikasteko eta eroso erabiltzeko baliabideak bermatu behar zaizkie, leheno ere aipatu da, eta badakigu sektore diskriminatua dela, prekarizatua dela, eta hori hola ikusita are baliabide gehiago edo berezituak eskaini beharko zaizkio sektore honi. Motivazio afektiboari dagokionez, langile hauek, langile hauengan motivazio hori lantzeko edo, iruditzen zaigu sentsibilizazio estrategiak, komunikazio estrategiak garatu behar direla, euskal kulturara murgildu eta horretarako hizkuntza eta kulturaren arteko zubiak egoki eraiki behar dira. Eta leheno aipatu dut diagnostikoaren kontua eta oso garrantzitsua iruditzen zaigu, esan bezala sektore honen diagnostiko zehatza hizkuntzaren auziari dagokionez egitea eta horren araberako helburuak zehaztea. Eta amaitzeko, eta hemen ere batek baino gehiago aipatu du, hizkuntza politikako neurri zehatz batzuk oraintxe bertan hartzea beharrezkoa ikusten dugu langile hauek, profesional hauek euskera ikasteko erabakia edo aukera izan dezaten, eta aipatu da, eta guri garrantzitsua iruditzen zaigu lanorduetan euskera ikasteko eskubidea aitortzea eta bermatzea, langile hauen ere eskubidea badelako hori eta ikusi da, ze zailtasun dituzten euskera ikasteko, euskaltegietara gerturatzeko, ez dute denborarik, baliabiderik, eta hildo horretan oso garrantzitsua iruditzen zaigu lanorduetan aukera hori bermatzea. Eta horretaz gain, euskera ikastera gerturatuko dira euskaltegira, baina euskera ikasteak ez du bermatzen gero erabilerarako jauzi hori, eta horri begira ere trebakuntza planak eskaini beharko zaizkiez, batetik langileen arteko hizkuntza ohituretan ere aldaketa bat egon dadin, haien artean, langileen artean ere, euskeraz eroso hitz egin ahal izateko, zerbitzu hartzaileekin ere gauza bera euskeraz eroso aritzeko, eta horretaz gain, euskera planak ere enpresen kasuan, euskera planak baldintza izatea ere iruditzen zaigu beharrezkoa dela, eta trebakuntza hori aipatu detena ere langileen beharretara egokitu behar da, langile hauek zer euskera ikastean zer behar dute lan hori euskaraz egin ahal izateko. Ze ikasi behar dute, komunikazio horretan zein da gakoa, zer da ikasi behar duten hori, eta norabide horretan neurriak hartu behar direla iruditzen zaigu. Eskerra, Aize, Jose Errazuri botako dizute orain, pauso hori eman dezaten, zer behar du helduen euskalduntze eta alfabetatze sektoreak? Egunon, galdera potola, horra jazu.
Nik uste Euskara ikasteko edo zein hizkuntza ikasteko, haizek aipatu ditu batetik motivazioa, hizkuntza hori ikasi nahi izatea, importantzia da, eta horretarako beharra sortzea, Hor, ezinbestean hizkuntza politikaz, instituzioen hizkuntza politikaz hitz egin behar da. Hau da, egokia litzateke, herritar erdaldunari euskaraz jakitea gero eta beharrezkoagoa dela eta aurrerantzean ere hala izango dela, erakusten dion hizkuntza politika izatea. Euskal Herri oso, Nik uste momentuan horrenik ez dugula, zoritxarrez, baina. Eta horren motivazioa lagunduko luke, dudarik gabe, motivazio instrumentala edo pragmatikoa, motivazio afektiboaz gain. Astiaz ere, hizkuntza bat ikasteko, horretarako astia behar izaten da, horretarako denbora behar izaten da, eta lehen ere aipatu digute, hori arazo, eta traba dela, bai, zaintza lanetan ari direnen sektorean, eta baita beste sektore askotan ere gaur egunean, Horretan ere, lan ordutan ikaste ezinbestekoa da, aukera hori eskaintzea, hori gaur egunean Euskal Herri osoko argazkia egin nahiko nuke, zenbait tokitan funtzionarioek badute, lan ordutan Euskara ikasteko aukera izaten dute, beste zenbait lantegitan eta nik uste Euskal Autonomia Erkidegoan gehiagotan, Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian baino, ikasten ematen duten demoraren erdia edo osoa jartzen du lantegiak. Baina, planteamendu sistematizaturik lan hitzarmenetan ere ez dakit bakarren batean jasotzen den kontu hori, baina hori ere landu beharreko beste eremu litzateke, astiarena, bi horiek alde batera utziko ditut, eta hirugarrena, arazoa diruarena ere hor izaten da, eta doakotasunaz hitz egingo dugu, eta burura atorkidan lehendabizikoa da, ez dela oraingo esekoa kontua, Hain dela 40 urte, 50 urte ere, gure eskakizunen artean doakotasunarena hor zen. Egia da, Euskal Herri osoan, Euskal ikastea ez da doakoa, eta gure ustez doakoa izan beharko luke inolako dudarik gabe. Justiziazkoa da, eta bidezkoa da, edozein herrialdetan bertakoen jatorrizko hizkuntza ikasteko ordaindu beharrik ez izatea. Baita Euskal Herrian ere jakina. Urrun gaude oraindik, doakotasunetik, egia da norabide horretan urratsak egiten ari garela, batez ere esango nukenik azken 20-10 urte hauetan, urratsak egiten ari garela, baina oraindik urrun gaude doakotasunetik. Ze doakotasunetatik gaude urrun, eta hor, eta nik uste, sektorearen izenean mintzo naiz orain, orain arte ez, baina orain sektorearen izenean hitz egingo dut, bai, sektorea baduelako proposamen zehaz bat, Euskal Herri osorako egindako proposamen zehaz bat, sektorearen ia erabateko babesa duena, 2017an Euskal Autonomia Erkidegoan aurkeztu genuena, eta 2018an Nafarroan aurkeztu genuena, proposamen bera da, nahiz eta abia puntuak diferenteak izan, eta proposamen horren ezaugarriak honako hauek dira, guk hor garbi planteatzen dugu. Zerbitzua, hau da, herri ekimeneko euskaltegiek ematen duten zerbitzu publiko hori osorik finantzatu behar dute instituzioek. Guk doakotasuna horrela ulertzen dugu, eta ez ikasleari edo ikasten ari den horri beka edo diru laguntza sistemen bidez egitea. Hori lehendabizikoa. Bigarrena, horrek lekarke ikasleak dirurik aurreratu beharrik ez izatea. Hori ere oztopo baita gaur egunean. Askotan, esango nuke kasu gehien txuenetan, ikasleak dirua aurreratu behar izaten duela, eta diru aldetik larri dabilen horrentzat, hori oztopo larria da. Nahiz eta jakin, gero, diru hori osorik, edo ia osorik, berreskuratuko duela. Hor, planteatzen dugu, doainik ikasi ahal izateko, ez dela ezinbestekoa ikasmaila bat gainditu behar izatea, hau da, laguntza edo doako zerbitzu hori ez diogu lotzen emaitza akademikoari. Ez zaigu iruditzen, edo gure helburua zein den aizek ederki asko azaldu du, zeuzen universalizazioa baldin bada, prozesu jendetsu, herrikoi eta masibo bati buruz ari gara, eta planteamendu akademikoekin zer ikusi gutxi duena.
Jakina, eta horretan ere beti horren aldekoak izan gara, diru publikoa finantzatzen baldin badu, diru publiko horren kontrol zorrotza behar dugu, eta horretarako planteatzen dugu proposamen horretan, doako, herritar bakoitzak, herritar oroz, doako 2000 eskola orduko poltsa bat izatea. Nolabait ikasleen kronifikazioa edo saihesteko. Iruditzen zaigu kopuru hori momentuan erabaki genuenean, referentzia gisa Euskal Autonomia Erkidegoan, funtzio publikoan 2100koa edo zen erabiltzen zena, prozesua 2000koa jarri genuen. Eta azkenik iruditzen zaigu doakoa izan behar duela prozesuak bere osotasunean. A batetik zebiraino. Hori da, sektoreak egin zuen planteamentua, planteamentu hori aurkeztu izan zaio, Eusko Jaurlaritzari, Nafarroako gobernuari, eta, badakigu, nolaiteko eragina izan duela. Orain, 10 urte baino gehiagotan entzuten dugu doakotasun hitza politikarien ahotan, eta posten gara, eta gainera neurriak ere hartzen ari dira poliki-poliki zenbait tokitan. Gaur egunean zein da egoera? Gaur egunean, tira, askotarikoa dela, esango dugu. Askotarikoa da, egoera, bai laguntza emailei begiratuta, ikaslea jasotzen du laguntza, hori bai. Hor ditugu, batetik Eusko Jaurlaritzak ematen dituen laguntzak aberen bidez, Nafarroako gobernuak ematen dituenak Euskara bidearen bidez, Euskararen erakunde publikoak laguntzaren bat edo beste ematen du, foru aldundiak ere tartean izaten dira, mankomunitateak, udalak, lantegi batzuetan, pribatuan ere izaten dira horrelako laguntzak, herri ekimenak ere, herri gora datorki gogor ezate batelako, ematen ditu bekak, Nafarroako Euskararen lege lotzagarriak ere mu euskalduntzat jotzen duen herrietako ikaslentzat, eta bar, laguntza emaile asko. Laguntzaren zenbatekoan ere alde handia daude. Eta azkenik, laguntza horiek eskuratu ahal izateko zer egin behar duen ikaslea zebete behar duen, horretan ere planteamentu ezberdina daude. Batzuetan alegina bakarrik hartzen da kontuan, eta gure planteamentua hortik doa, eta beste batzuetan ikasmaila gainditu beharra ezinbestean. Guri iruditzen zaigu, badela garaia Euskal Herri osorako planteamentu bakarra egiteko, eta mai gainean dago planteamentu hori. Nik uste planteamentu hori indarrean izango bagenu horrek erraztuko lukela, luke dena konponduko, baina erraztuko luke euskara ikasteko prozesua. Bai, zaintza lanetan ari direnen sektorean, baita gainerakoetan ere. Baina doakotasunaz gain, non ikasia ere behar du ikasleak. Eta horretan ere iruditzen zaigu sektorea berrantolatu behar larria dagoela. Beti ere, herri gisa eta Euskal Herri osoko ikuspegia izan da, eta horretarako ere, eta orain ere sektorearen izenean, ari nahi bintzat egualdeko sektorearen izenean bai, proposamena landua du kontseiluak, bai aurrekoa, bai hau, kontseiluan dugun Euskalduntza alfabetatze lantaldean ondutako proposamena dira. Talde hori nolabait orain dela 10 urte otsatu genuen gogoeta estrategikorako, ikusten genuelako, egunerokoa jan egiten gintuela, eta iritsi ezinik zute txikiak itzaltzen, ibiltzen ginela etengabean, eta gelditu eta patxadaz pentsatu beharra zegoela iruditzen zitzaigun. Eta horretan ere, batetik planteatzen ditugu hizkuntza politika egoki horrek izan beharko lituzken ezaugarriak, eta bestetik ze egitura Euskal Herri oso hartuko luken egitura iraunkor eta egonkor bat sortzeko proposamena dago hor. Sektorearen ia erabateko babesa duena. Guk izena ere jarri diogu, ausartu gara, izena aldatuko diogu inolako problemari gabe, hori baldin bada arazoa, helduen euskalduntze alfabetatzeko, helduak euskalduntzeko eta alfabetatzeko gainera gaizki izan behar nuen, agentzia jarri diogu, agentzia partzuergoa berdin zaigu. Garbi dugu lege aldetik ere, Europar Batasunaren lege esparruan kokatu beharko genukela erakunde hori.
Eta erakunde horrek izango lituzkela hiru oin nolabait esatearren, ez? Batetik jakina, herri ekimeneko Euskal Herri osoko euskaltegia bilduko lituzke, bestetik, ez? Administrazioak, hau da, Eusko Jaurlaritza, Nafarroako Gobernua eta Euskararen erakunde publikoa, eta gero, ez, Euskalgintzaren Kontseilua eta Euskaltzaindia ere bertan egotea interesgarria iruditzen zaigu. Bueno, hizkuntza politika orokorraren ikuspegia ere eranzteko erakunde horri. Erakunde horren inguruko planteamendu zehatza da, egin duguna eta aurkezten ari garena, eta egitekoak ere, bueno, enaiz gehiagik luzatuko, baina aipatu izkitzuet igual, batetik lehendabizikoa hori da, ez, bermatzea Euskal Herri osoan, ez, Euskara ikasi nahi duen edo alfabetatu nahi duen herritar orok, ez, bizitokian bertan edo lantokitik gertu, doako zerbitzu publikoa izango duela. Baina doakoa diodanean, lehen aipatu dudan terminoetan ari naiz. Hori da lehendabizikoa, bigarrena instituzioen hizkuntza politiketan eragitea, eta hizkuntza politika egokiak egin araztea. Hirugarrena Euskal Herri osoan eta aldi berean komunikazio kanpainak eta sentsibilizazio kanpainak egitea, herritarrak euskara ikastera bultzatzeko eta alfabetatzera bultzatzeko. Laugarrena glotodidaktikan ikertzea, iruditzen zaigu horretan ere utsunea dagoela, naiz eta geure eskasean iruditzen zait didaktikoki Euskal Herrian euskara irakasteko garaian oso aurreratuta gabiltzala. Bosgarrena egungo irakasleen formakuntza hobetzea, seigarrena etorkizuneko irakasleen formakuntza diseinatzea eta abian jartzea, zazpigarrena materialgintza, beti ere helburu didaktikoa izan da bizitzaren alor guztietan euskaraz egoki moldatuko diren hiztunak lortzea dela gure jardueraren helburua. Zortzigarrena egungo titulu eta azterketa anabasa buka dadin Euskal Herri osorako azterketa batzorde ofizial bakarra sortzea. Eta azkena beste herri batzuetan haien hizkuntza lehen goratzeko egin dituzten prozesuen berri izatea eta gurearen berri ematea. Egitekoak ere zehaztu daude. Proposamen hau ere aurkeztu diogu Eusko Jaurlaritzari batetik, bestetik Nafarroako Gobernuari eta baita Euskaltzaindiari ere. Kontseiluak bere egin zuen, bere momentuan, eta momentu honetan puntu horretan gaude. Iruditzen zait behar dugula motivazioa batetik, bestetik hastia dudari gabe doakoa izan behar du euskara ikasteak eta egitura egonkor eta iraunkorra behar dugu hori gauzatu ahal izateko. Eta ez da egitez, igual hobixe da izateko. Laburre egitez saiatu nahi. Ondo, eskerrik asko Joserra, aipatu du, proposamena egina dago, eta bigarren zatitxo hontan edo, nahi genukena da, hainbat ikuspuntutatik beste esperientzia batzuk edo ezagutu, eta horretarako gonbidatu ditugu Xabier Lertxundi Erraniko alkatea eta Itziber Arnaiz Oiartzungo euskara teknikaria. Iruditzen bazaizu, ordenean jarraituko dugu, Xabier zurekin hasiko naiz, eta hasteko ezagutu nahi genuen pixka bat, Hernanin, kasu honetan ze zaintza zerbitzu edo zaintza sistema dagoen, eta zen garrantzi ematen zaion euskerari esparru horretan edo nola kudeatzen den euskeraren auzia. Euskarek asko hon denai. Batetik esan ze garrantzia ematen dion euskeratik, euskarai bi hildo edo bi idea azpimarratuko nituzke. Batetik Hernaniko udala badala euskara hutsez lan egiten duen udal bat, bertan lan egiten duten langile guztiei hizkuntza eskakizuna eskatzen dena bermatzeko euskaldunok dituen hizkuntza eskubideak eta lan munduan ere euskararen erabilera normalizatzeko. Askotan administrazio publikoan ez da ohikoa izaten eta behin tamaina ertain handi bat daukagun udaletan ere ez. Eta bestetik hasieran aurkezpenan esan dana, iruditzen zaigu zaintza duin bat izango dela
duina norberak bere hizkuntzan jasotzeko eskubidea baldin badauka, ez? Euskaldun zaharrean familitatik gatozenak, gure, segurazki guri ez, baina gure aurreko generazioei sufritzen ikusi diegulako zaintza sektorean edo medikuntza sektorean egotea tokatu zaienean, ezin adierazi, ezin ulertu profesionalarekin, ez? Orduan, bi hildo horiek bete-betean edo oinarrian izango genituzke gure zerbitzutan, ez? Pare bat aipatuko ditut, horietako bat Maitelaneko Elisak lehen aipatu du, sartuko nitzake etxez-etxeko zerbitzuan, ez? Hasieran ere aipatu da, zaintza lanek, askotan igual profesionalak ez dianak ere kontutan hartu dira, ez? Ekonomia mailan zer suposatzen duten, ez? Datu importante bat bada, gure kasuan, Ernadien kasuan, etxez-etxeko zaintza zerbitzuko kontratuak, enpresa batekin esleitua daukagulako, urtean 1.400.000 kontratu bat dala. Honek esan nahi du, Hernaniko udalak daukan, bigarren edo hirugarren kontratu haundinetako bat, haundina dala, bai? Hondakin bilketa eta kale garbiketari jarraituz. Sektore oso maskulinizatuak lehenengo biak, hirugarrena erabat feminizatua. Horrekin ere, nolabaite maigainean jartzia, zenbat pertsonei ematen zaien zerbitzu eta ekonomikoki ere ze inbertsio egiten dan. Eta beraz, zerbitzunek ikeragarrezko garrantzia badaukala ere ikuspegi monetarioari bakarrik begiratzen baldin badiogu, ez? Hemen ere, nahiz eta enpresa bati esleitua izan hizkuntza eskakizuna eskatzen diegu langilei, dagokien maila funtzioen arabera, eta inkorporatuko dian langile guztiek, hori egiaztatu behar dute, edo bestela froga egiten die euskara zerbitzuek. Zer gertatzen da, aurretikan subrogatuta datozen langileekin, ez? Asko eta asko dialako, eta askok ez dutela hizkuntza eskakizunik, ez? Guk enpresa horiek gure pleguetan adierazten diegu, langile horiei euskara plan bat eskaini behar diela, gastu horiek enpresak berak kubritu behar ditula, baina, klaro, gaur goizean langilei entzun eta gero esaten duzu, hau dena bulego batetik eginda. Bulego batetik diseinatu ditugu plego horiek, eta segurazki goizeko ordutegia daukan teknikari eta politikariek, nahiz eta gure ordutegia zabalago izaten den, pentsatu dugu plegoetan hori jartzea. Paperak dena usten du eta gero errealitatean topatzea, ez? Langile hauek duten ordutegiarekin oso zaila dela betetzea paperean idatzi duen hori. Etxez-etxeko lana, nik esaten dut, lehen aipatu da, ez? Zaintza sektorean, segurazki, administrazio publikoakin lan egiten dian zerbitzuetan daude baldintza honenak, ez? Besteak oso kaskarrak dialako, hauek kaskarrak izaten jarraitzen dute, eta azpimarratu ere nik beti aipatzen dutela, udal batek daukan zerbitzurik kaskarrena dara langileen baldintzen ikuspegitik, ez? Klaro, orduan, guk baldintza berdinak, euskara planen inguruko baldintza berdinak jartzen diogu garbiketa enpresari, sektore maskulinizatu ordutegi zehatzagoak eta dituztenai, edo etxez-etxekoei, lehen esan dan bezala, ordutegi oso malgua dutenak, ez? Zerbitzu bat ematen dute goizeko 8:00-tik hasita, eta gero gaueko 8:00-tan berriz ere joan behar dute. Orduan, egun guztia dute hortara. Sektore feminizatu izan da, badakigu etxean ere, segurazki zaintza eta etxeko lanentarako ordu gehiago behar dituztela. Eta horrek praktikan demostratzen digu, langiloien modu voluntarioan oso gutxi diala euskara, nahiz eta doainik eskaini, euskara plan honetara atxikitzen dianak edo parte hartzen dutenak, ez? Eta orduan hor buelta bat eman beharra daukagula, ez? Eta lehen hemen aipatzen zian, ez? Horiek sartu beharko diala, segurazki ez voluntario, igual lan orduen barruan sartu beharko dira, eta hor ze hausnartua eta badaukago eta bide hortan, ez? Eta pixkat hausnarketa honetatik bigarren zerbitzura pasako nitzake, lehen Maitelango Elisak aipatu duen auzo zaintza zerbitzua, auzo zaintza bada zerbitzu berri bat Hernanin martxan jarri genuna orain dela 3 urte, bakarrik zeuden adinekoak sozializatzeko, baina bigarren helburu bat, eta gaur dagokionez, bigarren helburu importante bat ere bazaukan, zaintza sektorean dauden langileen baldintzak hobetzarena, ez? Guk altxor bat genuen Hernanin, Maitelan kooperatiba bezalako altxor bat, tresna bat izan zitekena, zaintza lanetan zeuden emakume migratuei nolabait ere beraien egoeran akonpainamentu bat egiteko eta merkatuan beraien egoera hobetu ahal izateko, ez?
emakumeak modu interno edo ez interno batean etxez etxe egiten zuten lana, eta guri elkarlanean okurritu zitzaigun programa hontan parte izatean administrazioarekin lankidetza hitzarmen bat sinatuta egonkortasun bat eman ziezaiokela bai kooperatibari eta bai programan parte hartzen zuten langileei, egoera administratiboa erregulatzeko, eta baita ere hizkuntzari dagokionez. Eta hor bai, sartu genuna zen, beraien lan jardunaren 15% buruzain naiz, 15% euskara ikasteko erabiltzarena. Hemen bai, lan jardunan eta beraien soldataren barruan ordu horietara liberatzea. Iruditzen zitzaigulako lan merkaturako, hor denbora bat pasata lan merkaturako egoera hobean jartzen zutela beraien burua, administrazio publikorako zerbitzuetan salto emateko eta haietan lan egin ahal izateko, eta bestetik gure ikuspuntutik iruditzen zitzaigun euskara gara gerturatze horrek beste mundu bat ere herrian ere irikitzen zula eta inklusioan ere lagun zezakela, ez? Hor gaude martxan, Elisak beraien esperientza kontatu du, horrari gea AEK-arekin elkarlanean hizkuntza saio horiek eta prestatzen, paperean idatzita ideala da, baina lehen aipatu Elisak berak, ez, langilearen ikuspuntutik honek eskartzen duen esfortzua handia da, ez. Naiz da lan orduen barruan sartu, zaintza lanek badute bere zailtasuna, esfortzu mental handia eskatzen duten lanak dira, eta egun osoan lan hortan zaudenean gero hartu zazu denbora eta ukizazu gaitasuna hizkuntza bat ikasten hasteko, ez. Orduan, idea hola bukatzeko, ez, goizean zerra ere aipatu deanak, zaintza sektorea sektore oso espezifiko eta berezia da, orduan egiten ditugun hizkuntza planek ere zaintza sektorera egokitu da barko lukete. Eskerrik asko, Xabier. Oantxa aipatu duzu, ez, AEK-arekin ere elkarlanean ari zeatela, orduan zure iritziz edo zein litzateke euskaltegien rola? Iruditzen zait funtsezkoa dela, eta lehen kafean aitu gai hitz egiten, ez, ezagutza tekniko bat badago, ez, didaktika arloan gaitasuna badago egokitzeko materiala, ez, egiten ari gauen, saiakerak egin izan ditugu beste sektore batzutan ere, sektore hontan zer da garrantzitsua, elkar komunikatzarena, ez, orduan, euskaltegietan badago ezagutza materiala eta hortara egokitzeko. Halare, hau zerbait askoz estrukturalagoa da. Hau ezin da kooperatiba baten esku, euskaltegi batzuen esku, euskaltegi saren esku, edo udal batzuen esku utzi, ez? Hemen euskara lege, ja aldarrikapen puntu bat, ez? Euskara lege berri bat behar dugu, nun sistemak berak estrukturalki ni derrigortasunaren aldekoa naiz, noski, ezarri behar duen, baina hortarako bitartekoak eman behar ditun, ez? Bestela, hamarkadetako esperientzak dauzkagu, partxak jartzen nahi ga, zorionez nahi ga, gauzak egiten nahi ga, baina egoera ez da irauli, ez? Eta datuek erakusten dute, ez? Orduan, eta erronka demografikoa handia daukagu, ez? Eta zaintzan handiago bat. Zaintza lanak euskeraz ematean nahi balin badegu, pila jartzea badaukagu. Zaintza lanak feminizatuak izateaz gain lehen esan dugu, arrazializatuak ere badia. Arrazializatuak diran pertsona horiek ja helduak izan da etortzen dira asko eta asko, ez? Gero hemen seme-alabak izan da ere, zaintzan sartu daitezke, baina asko ja heldu moduan etortzen dira lanerako hizkuntza jakin gabe, ez? Horrek bitartekoak eskatzen ditu, erronka handia daukagu eta modu estrukturalean eutsi bertzai horri. Mila esker, Xabier, kasu honetan Oiartzunera pasako gera, Aitziber Arnaiz daukagu, Oiartzun euskara teknikaria. Uste dut aurren aurkezpentxo bideo bat jarri Gioxio, tartean jarriko, bai, engeru lagunduko dit. Orduan bai, Oiartzungo zaintza sistemaren berri edo jarri. Azken haitiak badu arrisku bat, eta da gauz asko dauneko esanak doztela. Nik bai, Oiartzunen ditugun esperientziak edo ekarri ditut, batez ere euskeran ikuspegitik. Zaintza arloan nik aipatuko ditudanak, binon gauza gehiago badaude, binon batez ere azalduko ditudanak dira, hizkuntzan ikuspegitik, presentzia gehien, edo, behintzat zerbait egiten saiatu gehan egitasmo horiek, ez. Baditugu bi indargune, Oiartzunek, jende asko pentsatzen du Oiartzun Orexa pareko herri bat dela, ez, Oiartzunek 10.300 biztanle ditu.
Eta baditugu bi indargune. Bat da etxez-etxeko langileena. Eta etxez-etxeko langileen indargunea da dakaguna langile publikoak dialako. Lanpostu zerrendakoak dira, ez da kontratatutako enpresa bat, ez dago surrogatutako langile erdaldunik, denek dute bigarren hizkuntza eskakizuna ezarria eta denek dute egiaztatua. Udaleko langileen 10% binon gehiago dira, etxez-etxeko langileak, momentu honetan 13 langile daude, 13 horietatik 11 funtzionarioak dira eta beste 2 interinoak. Baina, epe laburrean, zorionez Oiartzunen finkotasuna bada dugun ezaugarri bat, eta epe laburrean ere oik izango dira karrerako funtzionario. Aipatu behar da ere, garai batean egia da, eta administrazio barruan ere lanpostu feminizatuen prekarizazioa ere badago. Eta, egia da, azkeneko 10 bat urtetan aurrera pauso deixente eman diala, arlo hontan, etxez-etxeko langileei baldintza, beste langileon baldintza parekoak ematena, baina egia da, udalian ere egon diala, prekarizatuak beste langile askokin konparatuta, eta esanguratsua da. Hoi da, dugun indargune bat, eta beste indargunea da kontratazio administratibo bidez martxan dakagun zaintzadi egitasmoa. Zaintzadi egitasmoa duela 4 bat urte, nik uste pandemiakin bat intzula, jarri zen martxan, bakardade ez hautatuari konponbide bat emateko edo, eta alde batetik sensibilizazio lan bat egiten du hortan kontratatuta dagoen enpresak, eta bestetik akonpainamendu lan bat ere egiten du. Gehi, beste ekintza asko, momentu honetan gaina herriko eragileekin, aidea gauza asko egiten, eta kasu honetan kontratazio irizpideek bermatzen digute, udalak bere kabuz zerbitzu hori emango balu, emango luken zerbitzu bera, ez? Alegia, hizkuntzan ikuspegitik eta bestelako ikuspegitatik ere. Orduan, arlo hortan, eta ze horrek esan zu ez, jartzen ditugu hizkuntza irizpideak, paperak dena eusten du, binon geho jarraipena, alde batetik betetzea batzutan zaila izaten da, eta bestetik jarraipena iteko zailtasuna handia ditugu. Zailtasunak, baliabide faltagatik batez ere, ez gehalako iristen kontratazio guztitara. Gertatzen da, kontratu batzun kasuan harremana askoz ere zuzenagoa da, eta elkarlanare bai, hau da kasua, ez? Kasua da, zaintzadiko langileak gaina hilabete batzutan gure bulego onduan egon dira, eta harremana zuzena da. Orduan, bereiek adierazita, aurrez aurreko lanean ez dute inungo arazorik, binon, taldekako egitasmoak edo ekintzak proposatzen dituztenean, adibidez, kafe tertulia batzuk antolatu dituzte, eta tartean erdaldunak etorri dianean itzulpen zerbitzua eskaini zaie, binon urrengo kafe tertuliara ez dietorri. Ez dietorri, deseroso sentitu dialako, orduan hortan baditugu aurra pausoak eman berrak ere, eta zer ikasia batez ere. Binon esan bezala bi indargun, ez? Publikoa, langile publikoak eta kontratazio publiko eta irizpide bidez baldintzak jarritakoak. Eta gero ditugu beste zerbitzu batzuk asko herrian, landu beharrekoak momentu batzutan saiakera batzukin ditugunak, binon adibidez. Petra Lekuona fundazioa dakagu, Zarren egoitza. Oiartzuni bakarri ez, Gipuzkoa osoari zerbitzu ere ematen diona, Gipuzkoako herritar asko etortzen dira. Eta horralde batetik kudeaketari dagokionez garai batean fundazio, herri mailako fundazio bat zen, udalak partea bazun, harreman zuzena bagenun, eta neronek ere harremana banun fundazioakin, eta gauzatxo batzuk iten genitun. Minon gero Matia fundazioa sartu zen. Eta Matia fundazioa bezalako erakunde haundi batekin, zailagoa da. Zailagoa harremana, ja udalak ez daka onbesteko partea, eta hizkuntza irizpideak eta bertan txertatu alizateko ezinbestekoa zaigu udalaz gaindiko beste administrazio eta erakundeek parte hartzea. Udaletik ez gehalako iristen olako erakundetara, ez? Eta are gutxio eragitea. Hoi kudeaketai dagokionez. Gero familiekin ere badago zeina, elkarrekin zer egina. Orain dela hilabete batzuk jaso dugu udalian
zerbitzua jasotzen duen egoiliar baten senide baten gutuna, oso gutun gogorra, eta gutun gogor hortan eskatzen zuen senitartekoen euskeraz hiltzeko eskubidea bermatu zedila. Azkenean badakigu, zaharren egoitzetan pisuka, hemen etxe honetan behintzat pisuka daude, eta pisu batetik bestera, juten dira pasatzen gure atxonamonak, eta bere azkeneko urteak bertan pasatzen dituzte, eta hoxe aldarrikatzen zuen, ez? Bere guraso horren euskeraz hiltzeko eskubidea. Eta bestetik, egin beharreko lan handia, ere badugu erakundeakin zalantzari gabe, eta erakundeak jarri beharko lituzke baliabideak langile guzti hauek euskera ikasi ahal izateko. Asko eta asko oraindik euskaldunak dira, ze urte asko dituen fundazio bada, eta veterana asko daude. Binon, lan handia egin daiteke bertako langileekin. Eta hortarako, haingeruk lagunduko dit, ekarri dut Oarsoaldean, etorri berriei ongi etorria, eta pixkat euskarara gerturatzeko kanpaina bat egiten dugu, eta aurten izugarri polita gelditu zaigu. Eta kanpaina horren barruan, lau bideo txiki daude, eta bakarra ekarri dizuet, hain zuzen Petraleku honako 2 langilerena. Hola, somos Maike y Daniela. Nos conocimos en el trabajo y ahora trabajamos aquí en Petralecuona, residencia de ancianos de aquí de Oiartzun. Etorri zenean jarrera oso ona izan duzuen, zertikan galdetzen zian, gauza asko nola esaten zian, itxoan amonai esateko. Eta, saiatzen naz laguntzea, eta ongi. Para mí es importante hablar en euskera, hablarles a los abuelos en euskera, porque noto que se sienten como más en su sitio, en ¿no? su sitio. Yo les digo algunas palabras que me enseña y les digo y se sorprenden y les gusta y me dicen, hablas muy bien, y yo quiero aprender para atenderles mucho mejor. Jarrera hori askok dute, gehienek dute segurazki, baliabideak eman behar dizkiegu eta lagundu behar diegu, baliabide aldetik eta gure akonpainamenduen bidez, ez? Eta gero ditugu beste bi atal edo bi arlo zaintzari dagokionez, bat pribatua, orain arte publikotik etxera edo nator, eta da eguneko zentrua pribatua, guztiz pribatua dugu. Garai batean, irikizutenean nik izan un harremana, eta Oiartzuarra da irikizuna, eta jarrera nahiko ona. Binon, guk ere ditugun baliabideekin kontatzen dugu, eta denboran harreman hori apaltzen junda. Binon, esanguratsua da, bertan badaude langile euskaldunak, badaude langile erdaldunak, binon, izugarri nabarmena da, ze giro erdalduna dagoen. Eta gure atxonamona euskaldun asko ia elebakarrak, ze giro erdaldunetan dauden, kantei dagokionez, nik etxepari handakat. Eta musika aitzeko modukoa da. Ez bakarrikan hizkuntzari dagokionez, baizik eta garaia eta mezuei dagokionez. Eta ja ikuspegi, emakume ikuspegitik ere, hola impresionantia izaten da. Hor lan handia badagoiteko, eta gero ja iritsiko ginake herritarren gana, ez? Baditugu herritar euskaldunak, euskaliztunak, betiko herritarrak, eta baditugu herritar berriak gure etxetan, gure atxonamonekin, gure gurasukin lanin. Eta, azaldu digute osongi zein den langile hoien egoera, eta nahiko genukena da, Danielak dakan sentimendu hori, eta badakigu neurri handi batean badutela, ez? Baina, gure elkarrekin indezakegun lana oire izan daiteke, ez? Sentiberatze lan hori, konturatzea, ez dugula euskeraz egiten inorkez ulertzeko, euskeraz egiten dugula, euskeraz zoriontsuagoak gehalako, eta euskeraz bizi nahi dugulako. Eta nahi dugulako, herrira etortzen din herritar berrioik ere, gurekin batea euskeraz zoriontsu izatea. Hoixe da nahiko genukena. Eskerrik asko Itziber, bukatzeko Xabier egindako galdera berdina, zer rol izango lukete zure ustez euskaltegiek, harreman horretan euskara txertatzeko?
Gu eraikin berdinean gaude, berria dugu orain, eraikin berdinean gaude euskaltegia, euskara zerbitzua, euskara elkartia, UEMA, denak, eta pasillotan gauza asko sortzen dira. Leheno ere eraikin bera genu, baina aldre bexe amarra, eta bain denak planta berian gaude. Pasillotan gauza asko sortzen dira eta ala jarraitu behar dugu, elkarrekin gauzak sortzen. Ez? Gu administrazioa eta herrigintza eraikin berian gaude, elkarrekin lan iten dugun arlo naturala, eta hoxe da iten jarraitu behar duguna. Elkarrekin gauzak sortu, eta batez ere, elkarrekin jo behar dugu baita goragoko erakundetara, ez? Esanguratsua da hemen bi udal gaudela. Bi udal gaude, bi euskaltegi sare, eta ohituta gaude, elkarrekin lan iten. Eta falta zaigun ere ustez, neurri handi batin, goragoko erakundetatik eta beste neurri batzuk hartzea. Zeguk askotan, gehienetan petatxoak jartzen ditugu. Oihartzunen euskara ikasteko bekak, erdila udalak aurreratzen du, eta beste erdila kurso bukaeran asistentziaren baitan, ez mailaren baitan, asistentziaren baitan itzultzen zaio. Baina ez da nahikoa, hori da laguntzea, hori ez da doakotasuna. Eta esaten denean, abata aurten doainik dela ez da egila. Ez da egila, 154 euro, uste dut, diala. 154 euro aurreatu behar dituzte. Kasu hortan gaina guk, ezin dilegu erdila aurreratu, justifikatu behar dutelako oso ordaindu dutela. Eta guri, oain dela 10 bat urte aritu ginen Gipuzkoan, aldundiari eskatu genion koordinatzen laguntzeko, eta aritu ginen euskaltegi sariak, aritu ginen udalak, aritu ginen aldundia, beka sistema bateratu bat pentsatzen edo, eta bakoitzak aldun neurrian, udal bakoitzak aldun neurrian betetzen ditu, baina azkenian petatxoak dira, eta ez da doakotasuna. Doakotasuna da, ezuk ordaindu berretzunian gauza bat. Eta gero pentsatu beharko da, aprobetxamendua nola ziurtatu. Gure kasuan adibidez, aurreratzen dugun erdi hori, asistentzia betetzen ez badu ikasle batek, zigortu iten dugu. Edo dirua itzultzen du, edo 4 urtez ezingo du bekarik eskatu. Eta asko esatu dute, aurten ezin izan du, baina hurrengo 4 urtetan seguraski jungo naiz. Bueno, badugu elkarrekin ze pentsatu da gehiago. Ederki Aitziber, mila esker Lauroi, hemen bukatuko dugu zati honekin, txalo bat eskatuko dizuet agurtzeko. Jarraian Aitziberrek aipatu bezala, sortu beharraz, elkarrekin aritu beharraz, horri helduko diogu eta hainbat esperientziaren berri jasoko dugu orain, orduan Usurbil, Kabia eta Badalabeko ordezkaria gerturatzen badira, jarriko dizkigu mikroak. Hiru izango dira, Arantzak atriletik egingo du, eta bestek hemen xerretaz. Eta ni ongo naiz, gero, zazteko, sinatu. Aizen barkatu bizarra. Bai, eta hau... Bai, ez naiz altxako. Bai, eskerrik asko. Maiderrek ere ekarri du. Nik ez dut azerrekarri.
Eta jarriko Ez daukazu, ez, Izaro? Bai, ezak nire moñoak tapatzen du. Si? Pitxin bat ikusten da. Bara, pixka jetxiko nahi. Bara, nola jartzen dudan, Hemen Nik kantxera. beste, karo, zualtxa egingo zara? Bai. Orduan. Ez. Hala, listo. Da nahiko saia, ez? Engancha. Vale. Ja, bai. Bueno. Jesus. Listo? Bai. Segiko dugu, justu, ez, honen aurreko saioan, helduen euskalduntze alfabetatzearen sektorearen gonbidapenez jada esperientzia batzuk ikusi ditugu, ze goizean zehar aipatzen ari garen korapilo konplexu hau ez da abstrakzio bat, ez da airean gertatzen, baizik eta etengabeko gertakari bat zaigu, ez? Horregatik, iruditzen zaigu garrantzitsua dela esperientzia zehatzetan begia jartzea, lurreratzea eta hortik orain izango dugun saioa ere, ezta. 3 gonbidatu dauzkagu, Arantza Lekuona, Kabiako gerentea, Kabia Gipuzkoako diputazioko, ia ondo esaten dudan, Zaintza eta Gizarte Zerbitzuen Sailera atxikitako erakunde autonomoa eta bere egitekoa arlo horretako zerbitzuak eskaintzea. Izaro Arruti, Badalab, Gizarte Berrikuntza eta Euskararen normalizazioa uztartzen dituen erakundea, bertan ari da lanean, eta Maider Irisarri Usurbilgo Zaintza Ekosistemaren ordezkari. Eta 3 kasuan, edo 3 ordezkari diren erakunde horien kasuan, aipatzen ari garen, korapilo hau, lurreratzeko alegina egiten. Bakoitzari eskatuko diot, beraiek egiten ari direna ekartzeko. Gogoratzen dut, Arantzari aurreneko aldiz deitu nionean, eta aipatu nionean, proposatu nionean gonbidapena, azaldu zidan kezketako bat zala, gu ari gehan eta hemen eredu gisa, azaltzen eta guk ere korapilo, zailtasun eta gauza asko ditugu, oraindik. Eta zanion, gure ustez interesgarria hori guztia dela. Ez idealik saltzea, ez gezurretan arituko ginatekelako gure buruari, baizik eta konplexutasun hori guztia mahai gainean jartzea. Osea, hori izango da neurri baten alegina. Osea, eskerrik asko eta nahi duzuenean. Vale, ne hasiko naiz ordu. Jarri banitzen zutik, baina agian nola pixkat horrela joaten naiz ikusten eta horria pasatzen. Pixka bat edukia hor jarri izuez komentatuko duen, Kabia pixka zer dan, pixka bat aipatu du berak ezaugarri nagusienak, baina bueno, zer dan. Zuzeneko harreta egoitzetan pixkat ze postuetan zentratzen zen, pixka bat kokatzeko. Eta gero hizkuntza berdintasunean egin dugune ibilbidea, proiektu aipagarri batzuk, eta askagun ere orain zailtasunak mahai gainean. Zer da? Berak esan duen moduan, da Gipuzkoako Foru Aldundiko departamentuak daukan organismo autonomo bat, eta organismo autonomoa esan nahi du, dala administrazio publikoa osotasunean. Administrazio publiko bati eragiten dizkion arau guztiak aplikagarri zaizkio. Eta gure misioa da hor daukazuena. Mendekotasun egoeran dauden adineko pertsonei, gure ardurapean dauden zaintzan eta eguneko zentroetan, arreta pertsonalizatua eta zaintza ematea. Plazan aldetik, kokatzearren Gipuzkoan daude 75 egoitza, eta jakiteko pixkat, Kabiak 16 egoitzei eragiten diela. Beste 75 egoitza daude, titularitate pribatikoak eta batzuk ere publikoak. Aldundiak bai ditulako beste egoitza batzuk ere bere gain.
Eta gure kasuan, hor daukazue, plaza guzti horien plaza publikoan 30% da, kabia, bai, 16 egoitza. Hemen ikusten duzu ere, ibilbidea, ze kabia sortu zen 2014an arau batean, baina 2015an martxan jarri zen. Eta erakunde horren helburua zen, zorrean helburua zen, udalen esku zeuden adinekoen egoitzak bere gain hartzea. Adibidez, hemen daukagula Xabier Hernaniko alkatea, Hernaniko adinekoen egoitza 2021an sartu zen, udalarekin negoziazio prozesu eta lanketa baten ondoren. Guztira, dauzkagun egoitza guztiak daude Gipuzkoan zehar sakabanatuak, hor ikusten dezue, denak ez ditut aipatuko, baina ikusten dezue Gipuzkoan, azkenean gugera erakunde bat, Gipuzkoan gaudena. Gero, zerbitzu publikoa nork ematen du? Hemen ere aipatu dugu, Hernanin ere bai, etxez-etxeko laguntza, enpresen bitartez, bestein bat zerbitzu enpresen bitartez, gure kasuan daukagu nahasketa bat. Azkenean izan da, udaletan egindan ibilbide baten ondorioz, guk gure gain hartu ditu zerbitzu horiek aldundiak zeuden egoeran. Eta orokorrean daukaguna, langile publikoak 120 plantillen 120 hartzen dutela, baina zerbitzua guztiekin ematen da. Orduan, hizkuntzaren ikuspegitik eta lanketa bat egiterakoan, hori kontutan eduki behar da. Ze alde batetik eragiten zaie langile publikoei eragiten dieten arauak, eta bestetik zerbitzu enpresetako langileekin eragiten dugu kontratazio publikoaren bitartez. Eta nolabait arauak desberdinak dira. Arreta zuzeneko profesionalak pixka bat hor nabarmenduz, ere adierazten ikusten dezue, denak ez direla kabiaren bitartez ematen, zerbitzu medikoa. Kasu batzutan, zerbitzu enpresetan hor medikoak daude eta subrogatzen dira, eta beste batzutan osakidetzak ematen du zerbitzu hori. Eta bestelako zaintzaileak, erizaintza arreta eta psikologikoa, rehabilitazioa, monitoreak horrere, dauzkau zerbitzu enpresak eta kabiako langileak. 16 egoitzaetan dagoen egoera da oso desberdina. Eta hortan ere eragiten du, udal bakoitzak hizkuntz politiketan edo hizkitzan egin duen lanketa. Hemen Xabierri loreak botako izkiot, eta Hernandin konkretuki oso lanketa ona egin denez urte hauetan, jaso deguna ere hor nabaritzen da. Eta beste udal batzuen egindako ibilbidea edo egindako plangintza ez da hain egokia izan, eta hori ere hori da daukagun egoera gaur egun. Egin degun ibilbidea, hasieratik hasi ginen hizkuntzan garrantzia ematen, ja eratze foru arauen ere aipatzen zen, euskararen garrantzi hori, eta gero hasieratik 2015an egin genuen ele bat, eragin linguistikoan ebaluazio bat. Ni lanean hasi banitzan, izan zela 2015ko maiatzak 18an, mai bat eta ordenadore batekin hasi nintzen, baina ordutik eta aurretik ere, zen iberez aldundiko karrera funtzionaren naiz, orduan harreman aukide beti danik hizkuntza berdintasuneko zuzendaritza eta zerbitzuko teknikariekin, eta hasieratik aldundian egoenetik planteatzen ari ginen ele bat egitea kabiarako. Eta hori da, asko jakin bezuen, azkenean jakin, kabiako bezalako erakunde bat sortzeak ze eragin edukiko zuen egoitzetan. Eta emaitzak ikusten zen, nolabait goitik, kabia erakundetik beruntz eragin positiboa edukiko zuela. Hori da pixka oso laburtuta atera zen konklusioa. Eta ordutik 2015an ere jarri genitu lehenago hizkuntza irizpideak, esan bezala, maiatzen hasi baldin manitzan lanean, baina urrirako kabiako gobernu batzordeak onartu zitu lehenengo euskara erakundean hasieratik txertatu beharreko hizkuntza irizpide horiek. Informazio guztia webunean daukazu, hor daukazue kontsultatzeko aukera. Gero plan estrategikoa eta eredua joan ginen egiten, gero ere genuen bikain esperientzia pilotu bat, Eusko Jaurlaritzak eskatu zigun olako bikainen eredu aldaketa bat jarri nahi zuela, eta gurekin esperimentatzeko, eta hori egin genuen. Gero definitu genuen ere bai jarraibidea, hau ere webunean daukazue, eta zen, erakundeak aritzeko arlo guztietan hartu beharreko hizkuntza irizpideak, txertatzen zian bertan. Eta hori da, gauza batzutan aldatu beharko genuke. Baina, hor dago. Gero proiektu bat, gero aipatuko izuen komi proiektu, Europar mailako proiektu batean parte hartu genuen, eta hau gero aipatuko izuet, eta bebia osko aitortza esperientzia bat ere burutu genuen. Ikusten dut, Tetris moduko honetan goia dauzkazue datak, urteak. Ez dut hori aipatu, baina pixkat kontutan eukitzeko. Gero ere, saiatu ginen, egindako esperientzia hori
2008an bideratzen, baina bakizu 2008an segertatu zen. Eta, bueno, koronavirusak ez zigun utzi esperientzia horrekin jarraitzea. Gero, 2008an bertan, egindako ibilbidearen ondorioz, oroigarri bat eman ziguten, eta, 2008an koronavirusekin eta pandemiarekin izandako, tratu, gera txarra horren ondorioz, oroigarri bat jasotzea oso pozgarria izan zen, zerbait positiboa gutxienez. Eta, gero orain, pertsonan oinarritu da horreta beste dokumentu bat ere bideratu genuen, orain apiatuko dizu dena, eta hori izan zen 2008 batean, eta une honetan, gaude, egonkortze prozesuak sortutako desegonkortasuna, ez zuzen ere, hizkuntza dela eta, gero hizkuntza eskakizun asimetrikoekin daukagun aukera. Esan dakoa pixkat dokumentuetan, irudietan ikus dezazuen, aipatu dituen dokumentu horiek 2015an euskera nola txertatu hasieratik, labu. Orduan honetarako material batzuk eta prestatu ziren, gu parte hartu genuen ni konkretuki adituen batzorde aditu moduan, eta hauek dira sortu ziren materialak. Egia da, materialak hor daudela, baina gero horri ez dakit irten bidea, benetan gero ematezaio hori gertatzen da askotan, Eurokabo proiektutan, material asko eta asko garatzen direla, baina batek ez baditu hartzen eta horiek lideratzen, hor gelditzen dira, baina hor dauzkazu eskura, eta hemen ere euskaltegietako eta profesionalak zaudetenez, agian ere beiztazua botatzeko ondo daiteke. Eta proiektu honetan ere bai, eta da Europar proiektuak daukaten alde hona da, ere zautze dituzula beste herrialde eta esperientziak, eta hemen egon ginen Galeseko genuen Swansea konkretuki bisita batean, horretz egin ziguten Galesetik behar kontzeptuak, eta batez ere dementzia egoeran zeuden adinekoen pertsonak, garrantzia zeukan, beraien ama hizkuntzan edo jatorrizko hizkuntzan hitz egitea. Eta hor, ideia horrekin, behar ideia horrekin, ez ostras, hau da kontzeptu berri bat, ez da oso kontzeptu potentea, ez da bakarrik. Ez da hitz egiten, hizkuntza eskubidetaz, baizik eta adinekoen pertsona dauzkaten beharraz, eta hori da, neuste salto kualitatibo gehigarri bat. Gero ingenun beste proiektu aipagarri bada, ingenun alako proba piloto bat, zesan genuen, zaintzaileak azkenean adinekoenekin harreman horretan benetan garrantzitsua dena da ahozkotasuna, eta harreman hori ahozkoa izatea. Eta gure hasieran 2015an definitu genuen eredu horretan, esaten genuen zaintzaileen hizkuntza eskakizuna B2 izan behar du. Baina, askotan, eta horre daude, eta gai hori ere atera da gaur goizean, Euskaldun zarrasko ahozkotasuna bai, baina idatzizkoan ez dira alfabetatuak, eta hor bat zegoen alako komplexu batzuk, eta hor badaude, Eta hor banen genuen zen, esperientzia piloto bat, kasu honetan, zerbitzu enpresetako langilei egiaztatzeko B2 ahozkoa. Ez dakit ondo azaldu da, bestela aldetzen diazue. Eta egin genuen olako, AB eta Aldundiarekin elkarlanean, prozesu guzti honetan, beti Aldundiarekin elkarlanean egin dugun prozesu bat izan da. Eta egin genuen azterketa bat, izan zela 2019ko maiatzak 4ean, eta hor parte hartu zuten enpresa horietako zaintzaileak, eta egin genuen egun jakin batean, goiz batean, larun bat azan, egin genuen eta egoitza desberdinetan esperientzia hori, proba hori. Eta hor dauzkazue emaitzak, aurkeztu zirenetat oso esperientzia interesgarria esan, eta 80 pikoak edo gainditu zuen esperientzia hori. Orduan egin genuna izan zen, alako aitortza bat eman zitzaien zaintzaile guzti horiek, oso gustora hartu zuten, azkenean zen lehenengo aldiz, ematen diate, aitortzen diate, olako titulo bat, zetzean gai, nolabait titulo ofizial horiek lortzea. Orduan, hemendik ere gure burruka izan da, titulo hori homologatu alizateaz, ez da, eta egiaztagiri bat, kasu honetan, Maite Peña dela diputatua zainketa eta gizarte politiketako eta aldi berean kabiako lehendakaria, berak emandako aitortza bada, ez? Ez da aitortza ofizial bat. Orduan, saiatu ginen ere, enpresatetik eta eskatzen ziguten, eta enpresetako langileek eskatzen zutena, zan ez bakarrik zaintzaile, baizik eta beste kategoria batzeko langileok ere interesa zeukatela, ahozkotasun horren aitortza hori edo froga hori lortzea. Eta orduan, saiatu ginen 2020an ere esperientzia barri bat egitea, ez bakarrik B2 egiaztatzeko, baizik eta B1 eta beste langile batzuei zuzendua, baina, ikusten duzu hor, 2020an urtarrian hasi ginen honekin eta martxoan segertatu zen, ezta.
Orduan, 2021 batekin, aberekin, lanketa batean edo buruka batean gonden ahozko azterketak egindako egiaztagiroik homologatzeko. Eta homologazio horretan, onartu berrien dekretua, hizkuntza simetrikoen horrekin, lanketa batean egiten nahi, gero aipatuko dut, aitortza hori egiteko. Kasu honetan, egin beharko da, beste ariketa bat, hizkuntza simetrikoetan ez da ikusten B2 ahozkoa bakarrik egiaztatzea, baizik eta beti ere gutxieneko alfabetatze maila bat idatzizkoan ere egiaztatu beharko da. Orduan, azterketa hori bere garaian egiaztagirio egin dutenak, egin beharko dute idatzizko froga bat. Ez dakit ondo adirazi dudan, da pixka konplexua, baina era horretara aukera egongo da azterketa hori homologatu titulo ofizial bat lortzeko. Hemen aipatu izen diskurtsoa pertsonan oinarritutako arretarena, eta etorri zuean den aipatu dizuedan, Galesetik ikasitako edo jasotako ideia horiekin, ikusten genuen, noen behar genuen asan diskurso bat. Jakitea, ez hainbeste hizkuntza eskubideak zaintzu dira, oinarritu gehiago, zaintzan zergatik den garrantzitsua, eta pertsona oinarritutako arreta eredu batean, euskera, ez da? Euskera eta ere bai, egoitzetara etorriko zaizkigu ere bai, denborarekin, kanpoan jaio diren bestelako pertsona batzuk, orduan kontutan eduki beharko ditugu ere bai beraien hizkuntzak arabiarra dela, ez dakit bestelako hizkuntza horiek, ez? Edo behintzat, konstiente izan, egoera horiek eman daitezkela, eta beraiekin komunikazioa bermatzeko, jakin behar dugula, ezagutu behar dugula bere bizitzari eta bere esperientzia. Orduan, dokumentu hauek, dauzkatzu triptikoan, dokumentu luzea eta baita bideo laburtuak eta luzeak, eta bideo horietan parte hartu dute, bai, zerbitzu enpresetako langileak, ez dakit Elena zuere, Elena dago hemen aita beniko eta oinatiko egoitza burua, ez dakit zuere bat zeuden, porque bai, kostatu zitzaion, baina azkenean egenuna garrantzia eman, azkenean ez da bakarrik, arlo publikotik eta langile publikoen bitartez ematen da zerbitzua, eta denak implikatu beharko garala, zerbitzun da enpresetako langileak, arduradunak eta denak gaudela. Hemen bai, senideak, egoiarrak eta denak, langileak. Eta hor daukazuen material guztia, baina azkenean hori, pertsonan oinarritutako arreta eredu batean, hizkuntzaren garrantzia azpimarratzeko dago materiala. Da gure diskurso ideologikoa, nolabait esateko. Beste proiektu aipagarria dago aipatu dizudan, aurreratu dizuet, honetan ere momentu lanean ari gera, eta baita ere, langile publikoen aldetik ere bai, hizkuntza eskakizun asimetrikoak ere definitu beharko ditugu nun dauden. Eta niretzako, zaintzaien kasuan asimetrikoak izan beharko lukete, B2 erabaki baldin badagu ahozkoa dela, B1arekin idatziz aski da. Eta horretan ere hasi gera lanean, Aldundiarekin elkarlanean. Eta, gero momentu honetan daukagun egoera, administrazio guztietan, egonkortze prozesuak desegonkortu digu, lehen esan dugun moduan, eta gu ere hor gaude. Pasaren astean, demanda bat eta epaiketa auki genuen, zaintzaien deialdi badaukagu, 54 plazekin, eta epaiketa auki genuen, emaitza ez dakitzen izango den, baina, sententziak ikusten nahi geha egunero komunikabietan, ematen nahi den egoera. Hemen, azkenean salaketa jarri dutenak esaten dute euskara diskriminatzailea dela, eta gure defentsan aurkeztu duguna orain arte egindako ibilbidea, eta batez ere diskursoa, hor landuta daukagun diskurso hori, eta epaiketan bertan bideoa jarri izan, material hori froga gisa aurkeztu zen, eta baita ere aurkeztu genuna txosten bat esan zaintzaien kasuan, orduka egiten duten lana eta egoiarrekin daukaten interakzio hori. Eta interakzio hori askotan binaka izan daitekela momentu jakinetan, baina gehien bat lanaldiaren gehienet 85%, bakarkako harreman bat izan dela egoiarra eta zaintzaien artean. Hor badakizue, hainbat kasutan eta udaltzainaen eta olako egoeretan, binaka lan egiten dutenez, bat aski da bate jakitea eta besteak ez. Ez da gure kasua eta gure defentsa hortik joan da. Baina, esan bezala, emaitzarekin, ez dakit, beti esperantza ezin da inoiz galdu, baina emaitzak hor daude. Eta nire aldetik, listo, eskerrik asko. Eskerrik asko Arantza, eta gero izango dugu galderarik edo badago egiteko aukera.
Orain Izaro Arrutiri emango diote hitza, bera Badalabetik dator, euskararen, euskaraz bizitzek, etorkizunean euskaraz bizitzeko bermeari, zorua jartzea eta gizarte berrikuntza horretan uztartzea, eta horrekin batera arlo honen lanketa ere bai, beraz, kontatuko diguzu. Bale. Bueno, ni kontatzera natorren edo partekatzera natorrena da, duela urte betetik, nolabait helduen euskalduntze alfabetatzean, detektatu genuen erronka batean, hasi genuen esperimentu baten nondik norakoak, bai? Eta esperimentu horretan, etxeko langileak egon dira, eta etxeko langileekin lan egiten duten pertsonak ere egon dira tartean. Ez dakizuen ontza, bada hizkuntza berrikuntza laborategi bat, eta, etorkizunean gure interakzio fisiko eta digitaletan euskera ere existituko dela bermatzeko laborategi kutsu horretatik esperimentuak edo prototipazioak egiten ditugu, eta horretarako ekarpena egin nahi duen edozein eragileri irekia dagoen laborategi bat da. Galdera berriak probokatzea da laborategiaren logika. Orduan, esperimentu hau abiatzen da galdera batetik, ez? Da galdera hori da, zaintzak erdigunean jartzen dituen edo bizikidetza erdigunean dago edo helburu duen hizkuntza komunitate batean, nolakoak dira orduan eta hiztun tipologia anitzagoei erantzungo dieten euskarara gerturatzeko metodologia, kanal eta egiteko modu horiek. Orduan, galdera hortatik abiatzen gera, eta gero ezoiko aliantza batzuk edo bilatzen ditugu. Eta, hemen prozesunetan bidelagun izan ditugu, errenteriako, sosarrazakeriako langile eta erabiltzaileak, errenteriako Koldo Michelena eta Orereta ikastolako guraso eta irakasleak, eta Arigune proiektuaren barruan, Gipuzkoako Foru Aldundia, soziolinguistika klusterra eta topagunea. Orduan, hor aliantza sortzen da, eta hartzen dugu dagoeneko existitzen den tresna bat. Uler saioak izeneko tresna. Gero esplikatuko dut pixka bat zertan datzan. Eta helburua da ahalik eta azkarren edo baliabide gutxienekin, nolabait probatzea, tresna hau, ikasketa batzuk ateratzera eta aurrera bide batzuk edo zehaztea. Orduan, zer da uler saioak tresna? 2010an soziolinguistika klusterrak abiatzen duen aldaitz ikerketan barnebiltzen diren 3 tresnetako bat. Tresna horiek bata bestearen atzetik doaz. Eta uler saioena izango litzake lehenengoa, garapen prozesuan dagoena, eta bilatzen du, eunda guztira, 180 orduetan, ahozko ulermen B bat mailara iristea. Eta esan bezala hori garapen prozesuan dago, eta orain arte lan eremu arautuan testeatu izan da. Orduan gure esperimentua izan da, kasu honetan, herri mailan eta egituratu gabe zegoen talde batekin, tresna hau nolabait prototipatzea edo testeatzea. Tresnaren berezitasunak zeintzu dira? Ahozko ulermena gaitasun bakarra garatzea bilatzen dela. Ordutegia gure kasuan behintzat parte hartzaileekin adostu ditugu, eta saioen erritmoak ere nolabait taldearekin adosten dira. Hor bada horrelako flexibilidade bat edo. Eta bi rol edo bereizten dira, mintzatzailearena eta ulertzailearena. Errenteriako kasuan, mintzatzaile rol hori, ni neu izan naiz saio hauek gidatu dituen pertsona, eta mintzatzailearen rola izaten da, etengabeko euskerazko ahozko inputak ematea, ez? Eta hor beti bilatzen da, horrelako sintonizazio bat ulertzailearekin, eta etengabe egiaztatu, beste pertsonak zer ulertu duen, eta elebiko elkarrizketa horiek ematen dira. Materialak eta ariketak, esan bezala tresna existitzen zen, aldaitz ikerketa taldeak diseinatutako material bat da, hauxe da, eta online dago, eskuragarri dago,
Eta hor, mailakatuta joaten da, material bat dago sortuta, nolabait B bat maila horretara, ulermen maila horretara iristeko, lehentasun batzuk ezartzen dira, eta hor zehazten da, ze input edo ze arretagune joan pixkanaka ematen eta errepikatzen. Eta ulertzaileak beste aldetikan, kasu honetan parte hartzaileak izan direnak, egin behar dutena da, jarrera aktibo bat eduki, ulertu duten horri berretsi eta ulertu ez duten hori beharrak eskatu. Eta bi roloien artean gertatzen den interakzio, komunikazio horri, ulerrizketak edo deitzen zaio eta elebitan gertatzen da. Hori da tresna, martxan jartzen dugu, eta pixkanaka joaten gera egokitzen, ikusita ze behar sortzen diren, eta dagoeneko aipatu den bezala, hau badelako pixkanaka eta arnaz luzeko bide bat, orduan aipatuko ditut egin ditugun egokitzapen batzuk tresna horretan. Besteak beste, ulertzaioetan mailakatze bat ematen da, hiru bloke daude, eta hor zailtasunak eduki genitun, guztira 36 pertsonak interesa azaldu zutelako, eta mailakatze horretan, zaila egiten zelako batzuetan taldeak zehazki mailaka sortzea. Orduan hor, beti ere aldaitz ikerketa taldearen kontrastearekin eta laguntzarekin, eta askotan ere intuiziotik probatzen, talde batzuk bai sortu dira, agian berariaz maila horiek errespetatzen ez zirenak, eta ikusi beharko da gero ikerketan eta ze emaitza ateratzen diren, baina bilatzen zena zen, ulertzaile horiek behintzat segurtasun sensazio hori edo taldean gustora egotea, hori izan lehentasuna. Gero ere asistentziaren gaia, lehen ere aipatu dute, ulertzaioak metodologian ere noski asistentzia bada importantea, ikusteko zein den emaitza horiek, ulermenean emaitza horiek zeintzu diren. Gure kasuan noski asistentziari garrantzia handia eman zaio, baina beti ere bilatu izan da parte hartzaile horiekin konfiantzazko harreman bat, eta beti bilatu da espazio horretara behintzat gonbidatuak direla saio horietara, eta hor ustez kasu batzuetan asmatu degula egon delako jendea momentu batzuetan utzi duena eta berriro etorri direnak saioetara. Espazioari ere, hasi ginen saioak espazio batean egiten, baina ikusi genuen interesgarria zela ulertzaile hauen atzean zeuden erakundeen espazioetara ere joatea, hau da, aitortza moduko bat egitea. Orduan saio batzuk egin izan ditugu batzutan sosarrazakeriako bulegoetan, edo aipatu dituten bi ikastetxetako espazioetan. Piskat ere horrekin erakutsi nahi genuela zen, bilatzen ari ginen elkarrizketa elebidun horiek nolabait naturalak direla eta edozein espazioetan gertatu daitezkela. Eta ez dela guk izkutuan egiten ari geren esperimentu txiki bat. Noski didaktikari dagokionez eta edukiei dagokionez ere egokitzapen txikia joan gera egiten, konturatu geralako askotan erreferentzia gehienak badirela Euskal Herriko lurraldera mugatzen diren izenak, erreferentziak, eta askotan parte hartzaileak eskertu izan dute, beraien hizkuntzei edo kulturei aitortza egiten dieten, aipamen batzuk sartzea, eta horre joan gera, probatzen gauzak intuiziotik. Eta gero baliatu ditugu ere, teknologia, Telegram bidezko komunikazioa mantendu dugu, eta horre ere, nire kasuan, mintzatzaileak beti ere euskerazko inputak ematen jarraitu, eta beraiek gaztelaniaz erantzuna. Aipatuko ditut datu kuantitatibo batzuk eta kualitatiboki deituko dio sensazio batzuk. Ez naiz atrebitzen emaitzak esatera, aipatueten bezala honen atzean ikerketa badagoelako eta pixkanakagoa zelako horrekin. Datu batzuk aipatzeko, esan dut, hasiera batean proposamena zabaltzen denean 36 pertsonak izen ematen dute, eta jarraian disponibilitatea eta disponibilitatearengatik 16 pertsonekin abiatzen dugu esperientzia bi taldetan. Ordutegiak beraiekin adosten ditugu, guzti horien artean gizonezko bakarra egonda,
eta erdiak, parte hartzaileen erdiak badira estatuan jaioak izan direnak, 8tik 6 errenterian eta bi estatu mailan, eta erdia jatorri migratua daukatenak. Lan aipatu dut, etxeko langileak egon dira, etxeko langileekin lan egiten duten sos arrazakeriako langileak egon dira, eta gurasoak egon dira, eta daude. 3 hilabeteko pausa udararen ondoren berriro proposatu zaielako, eta horietatik 12 jarraitzeko interesa erakutsi dute. Eta, besterik gabe azpimarratu agian, saioetara asistentzia baxu egon izan denean, edo saioetara etortzari utzi izan diotenean, beti izan direla laneko arrazoien gatik. Eta gero, sensazio kualitatibo batzuk, somatu dugu, parte hartzaile hauek, harreman sare berri eta esanguratsu batzuk sortu dituztela euskararen inguruan, nolabait dagoeneko uler saioetan elkartu direlako soseko erabiltzaile eta langileak direnak euskararen inguruan, lehenago agian gertatzen zen zerbait, gurasoak ere elkartu dira, ikastetxe ezberdinetako gurasoak elkartu dira berriro ere hizkuntzaren inguruan, eta beste gauzatu oso interesantea ere gertatzen ari nada da, soseko langileak diren eta pertsona migratuak ere espazio honetan elkartzen direla, eta pertsona migratu askok lehenagotik sosagian ez zuten ezagutzen erakunde bezala, eta uler saioen bidez, bide hori edo erraztu zaie. Euskal hizkuntza, euskerara eta kulturara interes hori uste dugu handitu dela, askok aipatzen digutelako ni orain eskolako bileretara joaten naiz, edo joaten naiz beste jarrera batekin. Eskolako paperak ere iristen direna, egiten dut lehen saiakera bat agian euskaraz irakurtzeko. Espazio publikoan ere esaten digute, ez beste jarrera batekin doazela, pixkat, uste zerbait ulertu dezaketela, eta beste jarrera batekin transitatzen dituztela espazio publiko horiek, asko galdetu izan digute hurrengo pauso horietan, eta euskaltegiek nola funtzionatzen dute, agian lehen euskaltegien gaia beraien iruditerian ez zeukaten horiek galdetzen digute, eta guk egiten dugunatik haratago eskatzen dute informazioa. Eta hizkuntza jarreretan eta diskurtsoetan ere ikusi dugu zerbait gertatu dela. Ez dakigu oraindik izendatzen, baina seguruna izango da, bizipen positibo bat eduki dute, beraien egokitu dena ahal izan den neurrian, eta nolabait inguruan hori zabaltzen doazela, bizipen positibo hori kontatzen dutela beraien inguruan. Eta bukatzeko, erronka detektatzen ditugun, erronka edo korapilo horietako batzuk. Nik usten dugu, gaitasun ahozko ulermenean oinarritzen diren metodologietan ikertzen jarraitzeko garrantzia. Metodologia ezberdinak uste dugu badaudela, agian horiek seguna sistematizatu beharko dira. Arantzak aipatu den material hori adibidez ez genuen ezagutzen, aurrekoan ere artikulu bat irakurri nuen Petra Elserrek ere bere garaian sortutako material batzuk ere hor daude. Orduan, uste dut horiekin experimentatzen jarraitu behar degula. Aipatu ditudan mintzatzaile eta ulertzaile rol horiek ere nolabait, uste interesgarria izan daitekela jendea formatzen jarraitzea, eta hor saiakera bat badago, eta egiten jarraituko da. Eta, behin eta berriro aipatu dena, erraztasunak eskaintzearenak, lan orduetan horrelako formakuntzak eta egiteko baimenak, eta lehen ez dakit, Aitziberrek uste eta aipatu duela, pasilloetan gertatzen diren euskerara gerturatzeko pausoiek. Eta hori guk argi eta garbi ikusi dugu, oso sarrazakeriakoak bizilagun bezala ditugu, eta batzuetan ulersaioetatik haratago ere, hori praktikan jartzea, askoz modu gustagarriagoan, naturalagoan eta gertuagokoan gertatzen da. Eskerrik asko.
Bakarrik oso bat. Material horretan Petra Elzerrek parte hartu zuen. Bai, gale. Eskerrik asko Izaro eta Maider Irisarriren txanda, Usurbiliko zaintza ekosistemaren ordezkari, ezta? Hori da. Bai, txoin, aurkezpena... Bai, igual aldatzen baina zu igual hobeto, ezta? Ze bestela altzatu dako naiz tabla. Eskerrik asko. Eskerrik asko Leire eta Maider nahi dezunean. Hori da, bueno, lehenik eta behin mila esker, ni Maider naiz, gizarte langilea naiz berez, eta bueno, ni gizarte zerbitzutako departamentutikan nator, Usurbilen jada 3-4 urtetan gabiltza pizkatxo bat zaintza ekosistema bat osatzeko nahian, zaintzari eta zaintzak dituen, bueno, serpin eta erronka guztiei modu berritzaileago baten edo zera emateko nahian, erantzuna emateko nahi hortan, eta kontseiluari nik eskertu nahi nioke, guri eman digun hausnartzeko oportunidade honegatikan, bai? Zeren bai zaintza ekosistemak, edo zaintza ekosistema edo zaintza era berritzaile baten moduan erantzuteko erronkak asko dira, eta adibidez guk Usurbil oso herri euskalduna da, Usurbileko udalean euskaraz lan egiten dugu, baina zaintza ekosistema eratzerako momentuan agian euskera eta zaintzaren gai honi zehazki, ez diogu heldu, ez? Eta honek ematen digu pizkatxo bat aukera hori. Gu gure departamentuan eta baita udalean bertan, zaintzarekin lanean ari garatzen profesional guztiei, pizkatxo bat hausnarketa hau eragiteko. Hori, Usurbilen, PowerPoint egual letra asko dauzka, nik osatu dut PowerPointa eta igual ez da nire fuertegi nagusiena PowerPointak egitea, baina, pizkatxo bat ez dakite jarretzeko moduan egongo zeaten, bai. Berez guk zaintza ekosistema hau eratzeko prozesuan gizarte zerbitzutatik eramaten dugu lidergotza, esango genuke, baino udaleko sail guztiak eta atal guztiak interpelatzen ditu. Eta udala bera ere bai, gaur egun, zailkako logika horretan lan egitetikan erronka edo proiektuka lan egitera pasatzeko prozesu batean dago, eta horrek ere bai, zeharkakotasunez lan egitera eramaten gaitu. Orduan, udalean bai egia da, naiz eta gizarte zerbitzuak zuzenean interpelatzen duen gaia izan zaintzarena, zail guztiak edo saiatzen gerala prozesu hortan parte hartzen, eta zaintzaren betaurreko horiek guztiok jarriak dauzkagula pentsatu nahi dut. Zein da helburua? Herri zaintzailea edo herri zaintzaileago bat izatera heltzea. Hortaz, zer esango genuke dala zaintza ekosistema bat? Laburbilduz edo tokiko esperientziatikan, edo tokian, tokiko zaugarrietan oinarritutako proiektuak dira, bai? Eta nahi dutena da, arreta eredu personalizatuagoak, malguagoak eta komunitarioagoak lortzea, bai? Nundikan, gizarte berrikuntzatik, edo gauzak beste modu batera pentsatetik, ez da, abiatuko ginake. Eta bultzatzen da, etxeetan arreta ematea, zegatik ikusi degulako herritarren gehiengoak edo
nahi duela etxeetan hartatua izan, orduan, ekosistematikan pizkan nahi dugu albidetu, alik eta pertsona gehien eta denbora gehienez etxean hartatuak izatea. Edo, etxeetan ezin baldin bada izan, etxean moduko ereduzko egoitzatan edo etxe bizitzatan, bai. Ekosistemaren parte hau zein dira, pertsonaren bizian osatzen duten arlo guztiak. Bai, ez bakarrik zaintza beharra edo mendekotasuna, baizik eta pertsonaren, familia, lagunak, berari gustatu izan zaizkion gauzak, baita osasun zerbitzuak eta komunitatean dauden beste baliabide guztiak. Orduan, hortaz, oso laburki, ze oso prozesu luzea izan da, eta gauza asko egongo litzateke amendikan kontatzeko, baina laburkin nola heltzen diogu guk zaintza ekosistema honen osatzeari usurbilen. Langune ezberdinak dauzkagu, guzti hau zaintzak dauzkan erpin eta baliabide eta erronka guzti hauei aurre egiten saiatzeko. Alde batetik talde estrategikoa dago, talde estrategikoan maila politiko-teknikoan eta beste eragile batzuk gaude, eta hor, ekosistemaren gidaritza, helburuak, lehentasunak eta finkatzen dira. Gizarte zerbitzuetako lantaldea, hau da, horre hasiera baten gizarte zerbitzutan lan egiten dugun lantalde osoak parte hartzen zuen, hau da, administrariek ere bai. Gaur egun gizarte langileek eta gizarte zerbitzutako buruak parte hartzen du, bai. Guzti hontan Matiaren gidaritza daukagu, bai, bide laguntza. Talde komunitarioan, herritar bolondresak ari dira, gaur egun, 5 emakumek, 4 emakumek osatzen dute talde hori, bai, eta gero dinamizazioan, ni neu eta Matiako teknikari bat. Lan talde soziosanitarioa, hau da, ambulategiko profesional guztiekin lanketa edo koordinazioa egiten dugu. Zerbitzuen taldea, hau da, zerbitzuen taldean daude herrian zaintza baliabideak ematen dituzten enpresa guztietako ordezkariak, hau da, etxeko zerbitzukoa, baita memoria tailerretakoak, eguneko zentroa eta gaur egun zaintzadun etxe bizitzak egurtzegikoak ere bai. Eta horreztu jartzen, baino bai lanketa egiten ari garela orain ere bai, senitartekoen langune bat sortzeko eta baita zuzeneko langile profesionalekin langune bat sortzeko, bai, zuzeneko arreta ematen dutenak. Zein da gure arreta eredua? ACPA edo pertsona erdigunean jartzen duen edo pertsona oinarritutako arreta eredua, hartzen dugu guk kontutan. Orduan, horrek zezatia nahi du. Lehen esan deten bezala, pertsonaren nahiak eta bizi proiektuan jartzen diela erdigunean. Baino, gu behintzat, usurbileko zaintzako sistematikan, ez dugu bakarrik zaintza beharra dutenen nahiak eta beharra jartzen erdigunean, baino saiatzen gera, eta hori erronka handia da ere bai, pertsona horren zaintzan parte hartzen duten guztien nahiak eta eskubideak bermatzen, hau da, familiak edo senitartekoak edo afektibotasunetik zaintzen dutenak, eta baita ere zuzeneko langile profesionalenak, etxeetan edo zentrotan eta lan egiten dutenak. Gizarte zerbitzuetan ere bai lana egiteko eraldaketa prozesu batetan gaude, eta kasu kudeaketaren metodologia implementatzen ari gera, lan horretan gabiltza, hildo hortatikan lan egiten. Eta hortaz, egiten ari garena da biziplan parte hartzaileak osatu nahian. Hau da, pertsonak hartatzerako orduan, ez bakarrik behar eta behar horiek azitzeko baliabideak kudeatzeko hortan, baizik eta saiatzen geana da, hori pertsona bere osotasunean hartzen, eta arreta plan horretan kontutan izaten pertsonarekin zerikusia dauzkaten alor guztiak. Eta parte hartzailea zergatik, alor horiek lantzeko,
lanketa bat egiten dugulako pertsona hoiekin edo gune hoiekin. Hau da, adibidez, pertsonak behar sanitarioak edukiz gero, bere famili mediku referentearekin lanketa bat egiten da, eta gero hori pertsonarekin jartzen da komunean. Eta horrela, komunitatea edo txesteko zerbitzu bat baldin badauka, bebai, lanketa bat egiten saiatzen gara, zerbitzu hortan lan egiten duten profesionalekin, edo bentzak koordinatzaileekin, bai. Hori da, ez dala oinarritzen bakarrik mendekotasunean, baizik eta pertsonak dauzkan gaitasunak eta pertsonak eman ditzaken beste gune batzutikan ere abiatzen gerala pertsona hartatzerak orduan. Orduan hori, hau kontutan hartuta, eta kontutan hartuta pertsonaren nahiak, bizi proiektuak eta pertsonarentzako esanguratsuak diazen gauzak hartu nahi ditugula kontuan, beraiek hartatzerako orduan, nola egin eta nola bermatu euskeraz bizi nahi duten pertsonak euskeraz hartatuko ditugula, ez? Pentsa adibide bezala hemen gaur euskalgintza munduan ari garen guztiok, etorkizun batean edo igual laizter, zaintza beharra izango dugu, ezta? Eta igual guretako oso esanguratsua eta oso garrantzitsua izan da gure bizitza guztian zehar, euskera eta euskeraz bizitzea. Eta pentsa, euskeraz hartatua izateko aukerarik ez bagenduke izango. Hori guretako, ez litzake izango hori pertsonan oinarritutako zainketa bat izatea. Hori da, pizkatxo bat. Erronka, erronka nola uztartu, horreragile desberdina daude eta bakoitzak dauzka bere beharrak, bere nahiak, alde batetikan familiak edo eremu pribatutikan zaintzen dutenak, bai, eta beste alde batetikan bai, zaintzaile profesionalak eta nola uztartu, bai, zaindua izango den pertsona horren nahiak eta beharrak hartatzen ditugula, baino baita ere, familiak eta langileak dauzkaten beharroiek hartatzen ditugula inorren eskubideak urratu gabe. Bai, hori izango litzake erronka. Gaur egun nondik hartatzen ditugu, edo nola erantzuten diegu behintzat guk udal eremuan, zaintza beharra duten pertsonei. Alde batetikan, familia edo gertuko testu ingurutikan, egia da, pertsona asko eta asko, etxeetan zainduak izaten jarraitzen dutela, eta gero eta gutxiago, baino badia kasuak ez dauzkatenak inolako kanpoko laguntza, zerbitzu edo langileri kontratatuta bai. Eta hemen, zaintzaile afektiboak diezen hoiek zaintzen dute, eta komentatu den bezala denbora guztian, emakumezkoek ematen jarraitzen dugun zainketa bada. Bai. Gero, udal eskumeneko programak, guk adibidez daukagu eguneko arreta, etxez-etxeko zerbitzua, kasu hontan, Usurbien etxez-etxeko zerbitzua azpikontratatutako enpresa batek ematen du, naiz eta udalako kudeatu, bai, estimulazio taldeak, guzti horiek. Eta aldundiko eskumeneko zerbitzua, bai, eguneko zentroa, gaur egun Usurbien dagoen Matiako zaintzadun etxe bizitzak edo egoitza, atzen zerbitzuak, eta gero Jaurlaritzak emandako zerbitzua, telelaguntza zerbitzua bezala. Bai, eta zein izango litzake, gu pizkatxoa eta hausnarketa honetan, egin dugu zein izango litzake gaur egun, zerbitzu hauetan, ematen den euskerarekiko argazki hori, guk ikusten deguna behintzat gutokikotik. Lehen esatia nahi dut, igual orain dela, ez dakit, 20, 30, 40 urte, ez da hainbeste denbora pasatu. Zaintzaile afektiboak edo etxean, eremu pribatuan ematen zen zaintza, euskeraz. Beti ere, zaintzaileak edo familiako euskalduna baldin bazian, hor pertsona hori zainduta zegoen, gure aitona amonak askotan etxean zaintzen gendu zen, eta hori euskeraz bermatzen zen, bakoitzaren hizkuntzan, ematen zen zaintza hori.
Zeharkako langileen kasuan, adibidez gizarte langile, erizain edo bestelako psikologo, bestelako teknikarien kasuan, ere bai, eskatzen zitzaien euskara eskakizuna, eta bere garai horretan, ematen zen hori bermatzeko moduan geundela. Behintzat, hori, usurbien etxezteko zerbitzua orain dela nahiko urte bai publikoa zan, udalak zuzenean ematen zeban, eskatzen zan euskara eskakizuna bermatzeko moduan gehuazen, bai. Eta gero, zuzeneko langileen kasuan, hori, esan detena, etxezteko zerbitzukoak, horiek ematen zen bermatzen zela, eta gero, zaintzak hori, eta gehienetan hori esan detena, zaintzaia afektiboak zirela, bai. Gaur egungo argazkia zin izango litzake, zaintzaia afektiboak, etxeetan zaintza jasotzen duten horiek, horiek bai beraien hizkuntzan, jasoteko aukera daukabe. Zeharkako langileen kasuan, gizarte langileri zain bestelako teknikariak, adibidez Euskal Herriko Administrazio Publikoan lan egiten degunak, Aldundian, udaletan eta gizarte langileak eta bai euskara eskakizun hori bermatzen dela, nik hor hausnarketa bat, igual hau nire hausnarketa pribatua da, baina nik ezagutzen dut jende asko, gizarte langileak adibidez kasu honetan, esfortzua handia egin izan dutenak euskara ez dut esango igual euskara ikasteko, ega edo tituloa ateratzeko, bai, eta gero erabilera kasu guztitan ez dela bermatzen, esango nuke. Osea, gero depende nun tokatzen zaizun lan egitea eta ez dakit, gero erabilera hori eta beraiek ere bai profesional bezelan, titulo hori jasotzen dute, lan mundu hortan sartzen dira, baina naiz eta pertsona bat etortzen zaien euskalduna dana, igual gero beraiek kasu batzutan erdarara pasatzen dira, eta nolan besteak adibidez batzutan ulertzeko gaitasun hori dauka, gauza horiek ere bai pasatzen diela. Eta gero, beste alor batzutan adibidez osakidetzanetan ikuste dut eta zuk esan dezu ere bai, langileak, erizainak, medikuak eta abar lortzeko arazo handia dago, bai, osakidetzan bertan, baina egoitzetan eta arazo larri badala esango nuke eta hor, euskakizunak ez dira bermatzen, segatik, azkenean lehen esten dezulako, arreta bat ematea, eta hori hola da. Eta zuzeneko langileen kasuan, berdina, pizkatxo bat pasatzen ari da, kasu batzutan bai bermatzen dela, baina beste kasu batzutan demanda hori da haina handia, hainbeste langile behar dira, beti ez diezela bermatzen euskara eskakizun horiek betetzen dituzten langileak eukitzea. Eta guri pasatzen zaigu, gu beti saiatzen gera. Etxe-etxeko zerbitzuan adibidez, usurbilen badago jendea eskatzen duela, zerbitzu hori euskaraz jasotzea, adibidez, beraien amak edo beraien aitak kostata egiten dutelako erderaz berba. Saiatzen gera, baino egunekotan ez da hori lortzen. Bai, orduan, bai da eskubide urratze bat, esango genuke. Erronka hori, lehen esan detena, pizkatxoa pertsonan oinarritutako arreta eredu hori benetan aurre eraman nahi baldin badegu, pertsonaren nahi guztiak jarri beharko genituzke erdigunean. Claro, zainduarenak, baino baita zaintzailearen eskubide horiek ere, orduan nola egin, ez da, hemen komentatu da, goizean zehar denbora guztian nola egin, pizkatxo bat langile horiek euskalduntzeko, ez da, eta gu, tokikotikan edo udaletikan, hori bebai eskumenen asuntoa eta komentatu da, gu jarri ditzakegu, egin dezakegu lanketa bat gure eremuan, baino askotan gaude limitatutak ere bai. Ze hausnarketa egiten ditugu kamen, hauetako asko eta zitzegin daia gaur goizean zehar, ez da? Afektibotasunetikan zaintzen dutenak, hori etxeetan, ze nahi dute familiak eta etortzen diazenian gure gana beraien familiarteko bat zaintza beharra duenean.
nahi dutena da pertsona hori hartatzea. Gero, bai egia da eskatzen dutela ere bai, ez? Euskera ze hartatzeko posibilidade hori, baino beraien lehentasuna da azkenean, pertsona horri arreta ematea segatik, azkenean bestela limitatzen diolako bere bizitza normalarekin jarraitzea. Zu baldin baukazu etxean, zure ama, eta derrepentean, ero ez derrepentean, etxeko arreta bat behar baldin badu, bestelazuk, baja bat hartu behar dezu, eta hori lehen komentatu dute bebai Mirenek eta Ainoak feminismotikan, ez da? Azkenean emakumeak gera, hor, zaintza lanetan gabiltzanak, eta azkenean, hori gure lan jarduna murrizketak, eta guzti hori suposatzen du, da, arazo struktural eta sozial bat. Zaintzaile profesionalen egoerak, bakoitzak, langileak bebai, hemen eduki ditugu, beraien egoerak azaltzen, guk egindakoa hausnarketa guzti horiek azaldu dituzte. Abia puntuak oso desberdina dira, eta beraiek azaldu dutena, zure lan baldintzetaz, zure bizi baldintzetaz, eta arduratzen baldin bazaude, hor kokatuta zaude, zentzu batetan, eta euskeraren erronka edo afera, nahi dute, nik jartzen genduan, ikastea nahi dute, baina ez nahi dute, ez dute paso, ez. Zer ekarpen ematen die, ez? Beraiek oso ondo azaldu dute. Izan behar da bidirekzionala, ez? Euskera ikasteak eman behar die lan baldintzetan onura bat, baina ez bakarri lan baldintzetan. Bebainik uste etor, gizarteak guk badaukagula bebai zeregin handia, eta da, pertsona hoiei, ez dakit, sentiarazi behar diegu euskera dela zerbait garrantzitsua eta igual ezinbestekoa, ez, Euskal Herrian bizitzeko. Edo zerbait oso handia galtzen ari diela ikasten ez baldin badute. Bai, holako zerbait. Hori, lehen esan dutena, beraiek ze ibilbide egiten dute. Hor oso ibilbide desberdinak daude ere bai, langile autoktonoak eta langile migratuen kasuan, bai. Migratuak gehienak pasatzen dute, estrangeriako legedia horren baitan, lehengo interna, papelak ateratzeko, hor prozesu luze bat eukitzen dute, hor beraien bizi eta lan baldintzak, ez diet ematen ezer ikasteko aukera, segatik, azkenean hori oso baldintza edo botere maila desberdinetan daudelako, eta eskatu behar dutelako pizkatxo bat, guzti hori egiteko baimenak eta abar. Guk ikusten duguna da ere bai, langileen artean behintzat guk udalean zerbitzuetan eta baliabideetan ikusten ditugunak, zirkuito itxiak izaten dira zela. Moitzen dira askotan, pertsona talde berdinak zerbitzu guztietan. Kenduta internak daudenak, baina internen helburua izaten da, lan hori ustea eta beste lan batzuetara pasatzea. Hori orduzkako lanetara, edo etxetzeko zerbitzuan enpresa bidez lan egitera, edo ja como el top izango litzake zerbitzuetan, egoitzatan edo eguneko zentroetan eta lan egitea, baina hor askotan mugitzen dira lan poltsa hortan edo langile berdintsuak. Bai, behintzat tokian tokiko, ez? Eta hori, gero, baliabideen arabera eskakizunak edo euskara eskakizunak desberdinak diela, hau da, publikoan, pribatuan, egoitzan, etxeetan lan egiteko, zerbitzutan, baino hala ere, guk ikusten dugu, ez dela bere osotasunean bermatzen, inolako baliabideetan guztiek, edo gu behintzat ikusten duguna, zuzeneko langileek euskara eskakizun hori eukitza edo euskaraz moldatzeko gaitasuna izatea. Eta hor, guk galdetzen diogu gure buruari ere bai, kasu batzutan ikusi izan dugu eta orain telegrametikan, eta ikusten da, zera itzulpen hori egiteko aukera, eskarrik asko. Hori, teknologiak berriak baliatzeko, ez dakit. Hori izan daiteke igual bide bat, pertsona horiek ere euskarara kartzeko, ez?
edo horrekin ja igual pertsona bat baliatu daitek eta esaten du nik hau daukat eta ja ez dut ikasiko. Pues bueno, da pizkat arma de doble filo, esaten den bezala, edo izan daiteke. Eta, bueno, guk behintzat tokikotikan edo Usurbilek udalean egindakoak eta hauek zuzenean eta zeharka izan dezaketen eragina. Euskaltegietan doako formakuntzarena, hori komentatu dute bai euskaltegitako profesionalek eta baita langileek ere bai. Hor, malgutzeko premia dago, bai ordutegietan, bai ez dakit agian ere bai irakasteko modutan, edo, hor, ez hartuko erronka handia data. Gero, Usurbilen badago herrira datozen entzako, edo herrira datozen etorkinen dako, edo pertsona migratuen dako, harrera programa. Eta hortikan, herritarren kontseilu bat dago, eta pizkatxo bat hor komunitatetikan, bai, helarazi nahi zaiela, etorri berri dien pertsona hoiei euskarak daukan garrantzia. Hor, harreman programa jarri zen martxan, mentoretza programa bat da, dinamizatzaile baten bitartez, bikoteak egin ziren, pertsona migratuak eta herritarrak, eta hor ikusi zen, emoziotatikan, harremanetatikan, jendeak ikusten duela, euskeraz ikasteko behar hori. Eta, hor dago dikotomia, derrigortasuna, ez derrigortasuna, eta derrigortasunetikan ikasteak batzutan, zer eragin dezaken, lehen komentatu deten hori, batzuk ikasten dute lan mundura sartzeko, baino prozesu guzti horrek igual suposatu dien esfortzua eta, igual gero eragiten die, hezkuntza ez dutela nahi erabili edo mania edo hartzen diote, laneri hori izan diate, hitz horiekin gainera. Eta gero, udalizitazioak edo pleguak, ez da, plegu teknikoak, orain ari gara etxetzeko zerbitzuko eredu berri bat edo berritzaile bat testeatu nahian, hor kontratazio pleguetan, hartu daitezken neurriak, ez da. Ze pasatzen da, plegutan beti jartzen da, edo naiz eta enpresa pribatu batek eman udalean zerbitzu hori, euskara eskakizun horiek jartzen dira plegutan eta eskatzen dira. Baino, geroz dira batzutan igual neurria jartzen hori egi bihurtzeko. Eskatzen da, jartzen du papelean, baino gero hori ezin da bermatu eta ez da egiten. Azkenean hori arreta eman behar da eta alden bezala egiten da. Orduan gaur egun, bizkatxo bat plegu horietan, gu zer nahi dugu, konpromiso hori eskatzea, bai enpresari, bai langilei, eta hor neurri batzuk jartzen saiatzea, nun ekosistemaren parte dien bezala eta ekosistemako beste afera batzuek erantzuteko koordinazio bilerak eta emango diezen bezala eta guzti horiek egongo dia beraien lan ordutan sartutak, euskeraz ikasteko ordu horiek ere bai, beraien lan jardunan barruan sartzea, da ideia edo izango litzake ideia. Hori, karo, dirutara eraman behar da. Azkenean, ordu gehiago eta administrazioa egon behar da prez, azkenean gauza horiek bermatzeko diru batzuk jartzera. Eta gero, beste modu batzuk edo izango lirateke gaur egun ez da kontemplatzen etxez-etxeko langileak binaka lan egitea. Izango litzake oso salbuespeneko kasuetan. Hori, horrela izango balitz kasu guztitan, bai emango luke aukera bat, adibidez migratutako edo euskalduna ez den eta euskalduna den tanden horiek osatuta, langile horiek ere bai eramateko euskararen bidera eta bide batez, zuk esan dezuna lehen, kasu batzutan egoitzatan bai egiten dutela lan binaka, baina normalean banaka, hemen berdina. Binaka lan egingo balute beti, erabiltzaileari bermatze zaio eta igual langileak bebai euskalduntzeko bide bat izan daiteke. Eta hori, azkenean etxez-etxeko
gure udaletako etxez-etxeko langileak euskalduntzen baldin baditugu, lehen esan deten zirkuito guzti hortan eragina esango luke, ez? Ze pertsona langile hauek etxez-etxeko zerbitzuan normalean jardun osoan ez diagoten, orduan gero orduka egiten dute lan, beste etxe batzuetan pribatuki, aldundiak ematen ditun PAP diru laguntzen baitan, eta abar, edo egoitzetan ordezkapenak egiten, orduan, bueno, horrek lagunduko luke pizkatxo batez zaintza baliabide guzti horiek euskalduntzen era batean edo esango genuke. Eta gero, bai sektoretako enpresentzat ekarpena eta hartatutako pertsonen eskubidetan ere eragin esango luke, bai. Eta gure erronka hori biziplan parte hartzaileak egiterako orduan, euskararen ikuspegi hori, bebai erdigunean jartzearena. Udal eskumenetik kanpo, bebai pizkatxo bat nik uste Maitelaneko langileak komentatu duela, ezta? Hor aldundiak, adibidez, beren eskumeneko ez bakarri baliabideetan, baizik eta mendekotasunaren legearen baitan, diru laguntza batzuk ematen dira, PAP horiek, dia pertsona bat zure etxean arreta mateko kontratatzeko. Hor, baldintza batzuk eskatzen zaizkie, ez da, titulazio batzuk, segatik ez, pizgarri batzuk eman, orain pizgarri batzuk jarri dia adibidez kontratazio horiek egiterak orduan, salario minimo interprofesionalen gainetikan ordaintzen zaienei, prestazioan diru kopuru bat gehitzen zaie. Segatikan ez, pizgarri horiek euskera ikasten laguntzen dieten, familien dako, bere langilei euskalduntzen laguntzen dieten familien dako, edo Maitelanek esan duen bezala, diru laguntza bat. Eta hortxe, guk erronka eta galdera gehiago erantzunak baino hor gure hausnarketa eta jarraituko dugu lan hildo hortatik. Eskerrik asko Maider, zoritxarrez denbora doakigu ziztuan, izlari bat falta zaigu, aholkularitzeetatik, beraz, igual bukaeran, badaukagun tartetxo bat, baina hori, Naroa Olalde gonbidatuko dute ona, eta zuei eskertu ona etortzea, eta zuen ekarpena egin izana. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Hola. Ez dauket poltsikoik. Hola. Bale, itzea? Bueno, gurekin azken izlaria, Naroa Olalde, emun aholkularitzako arlo sozialeko kidea, eta nolabait, goizetik ari gara aipatzen, ez? Euskalgintzak ere baditula honetan guztian ariketak egiteko, horretan ari garela, helduen euskalduntza alfabetatzearen ekarpena izan dugu, eta arlo sozioekonomikoan eragiten aholkularitzak dira nolabait eremuan lanean ari direnak. Orduan, pixka bat, zuen ekarpena, Naroa. Eguardian, eskerrik asko, kontseiluei, gonbidapenatik, da zuedan, etortzeatik, gai hau mahai gainen jartzeatik, eta pixkat izketan hasteagatik. Lehen Arantzak esan du, azkena izatearen abantaia, ja dena esan da dagoela, nik ere bai, prestatuta neuka, baina gauza asko esan dira, orduan saiatuko naiz harin gure ikuspegia ematen. Atal honen galdera berez da, zer dugu ikasteko, baina nik gehiago helduko diot, hasieran egin zitzaigun galderari, ez? Nola eragin dugu euskalgintzatik, edo zehazkin nola eragin dugu emunetik.
horri erantzuten. Bueno, emunen, beste gauza batzuen artean, saiatzen gara, Euskararen erabilera areagotu nahi duten erakundei, Euskara planak garatzen laguntzen diegu, edo genero ikuspegia txertatzeko berdintasun planak baita ere egiten ditugu, edo kontziliazioa eta pertsonen bizitza eta laborala kontziliatzeko kontziliazio planak. Gai horietan sakondu nahi duten erakundei, baliabidea eta aholkularia eskaintzen diego, eta gu hortik gerturatu gara zaintza arlora. Gu nagusiki enpresa industrialen edo sozioekonomia arlo horretan mugiltzen ginen, baina, enpresa zaintza arloan lan egiten duten enpresa batzuk eskatu ziguten laguntza gai hauek lantzen hasteko. Eta hortik hurbildu gara zaintzara eta hortik ezagutu dugu zaintza. Kabiatik, arantzakon esplikatu du, badaude hor irizpide batzuk, guk zerbitzua ematen diegun bezero asko administrazioaren bezero dira aldi berean, edo hornitzaile, hobeto esan da, administrazioa da azkenengo bezeroa. Administrazioa da kontratu pliegoekin edo baldintza jartzen dituena kontratu horrenak, neurri batean, eta hizkuntza eskakizunak eskatzen dituena ere bai. Orduan, hizkuntza eskakizun batzuk ja badaude, lanpostuetako eskakizunak ere bai, orduan saiatzen garena da hori betetzen. Arlo batzuetan oso erraza da, rotulazioa elebitan jartzea da errezena. Azken zerbitzua euskaraz ematea ere izan daiteke, bezeroak edo senidea jasotzen duen komunikazioa euskaraz izatea, baina gero ja, azten garenean benetan eragiten edo, agertzen dira zailtasunak, lehen atera direnak. Eta zailtasuna guziena da ezagutzarena. Lehen aipatu da, ez dakit justu zeintzen, plantillaren gehiengoa emakumea da, guztia ez esateagatik, eta horren barruan profil desberdina daude. Batzu daude euskaldunak direnak, ez dakit, adina esaten ez da, ni ere zahartzen ari naiz, ez dakit, 50 urtetik gorakoak ikasketa gaztelaniaz egin dituztenak, baina euskaraz bizi direnak eta euskaraz badakitenak. Baina ez direnak gai, lehen aipatu den, B2 ziurtagiro hori ateratzeko. Orduan, kabiak egindako proba pilotua ahozkotasuna egiaztatzeko oso ondo baloratua izan da, egin duten jendeak. Ze bada profil bat, esaten dut, ni euskalduna naiz da ez naiz gai egiaztatzeko, eta beren lana, ez dakit zalantzan ez, baina bai arriskoan ikusten dutenak ez. Administrazioak eskatzen ditau, eta ni ez naiz gai lortzeko. Horako praktikak nik uste dut baliagarriak direla. Baina jende multzo hori jubilatzeko gertu dago. Orduan, ikusten den beste arriskoa da, edo zailtasun bada, datorren, ondoren datozenak, ez dakitela euskara. Gordin esan da, ezagutza maila, gero eta bajoagoa da, edo hori esatera. Orduan, hori nola hurbildu, baina da lehen esan duguna, ez? Euskaltegietako bidea eskaintzen diego, jendeak badauka gogoak, gu galdetu dugunean, jendea prest dago euskara ikasteko, baina zailtasuna da, denbora edo dirua. Eta denbora da, lanari dagokionez, ez dut esan lehen, gu askotan gara, adineko egoitzak, eguneko zentroak, etxez-etxeko laguntza, harrera etxeak, egoera zaurgarrian dauden adien gabei zuzendutako zerbitzuak, eta batipat Gipuzkoan zentratzen gara. Orduan, adinekoen egoitzetan, jende asko dago lanaldia osatu gabe daukana, eta lanaldia osatzeko egoitzako lanaz aparte beste lan batzuk dituena. Eta gero aparte etxean zaintza lanak dituena. Orduan, ez duen baten. Denbora ez da. Eta hori da zailtasun bat, baina hori aipatu da. Eta gero, baita ere arriskoa dago, euskaraz jakitea diskriminazio faktore bezala hartzen du pertsona batzuk. Orduan, balen arantzak esan du ez, epaitegietan daude gauza batzuk, eta hor ere badago arriskua. Orduan, gu bai saiatzen gara, arrisku baino gehiago, aukera gisa ikusarazten, euskara ikastea, gerturatzeko komunitateak, arantzak esan duen bezala zerbitzu hobeago bat emateko, beharretik, ikerketak daude, dementzia kasuetan dauden pertsonentzat ze garrantzitsua den ama hizkuntzan hartatua izatea, hortik saiatzen gara, eta saiatzen gara baita ere, egoitzetan euskal giroa sustatzen. Ez dakit, balen esan da ez, musika ze jartzen dute, saiatzen gara euskal musikare jartzen, euskalaren arloko ekintzak zabaltzen, korrika dela, euskaraldia dela, eta euskara gerturatzen, ze jende asko dago, aipatu dena, jatorri aniztasuna gero eta handiagoa da. Eta arantza bezalako herri batean tokatzen bazara, oso ondo, euskaldunduko zara inguruak euskalduntzen zaituelako,
baina Donosti inguruan, edo bueno, zure beste inguru batean tokatzen bazaizu, igual zailagoa da. Eta amaitzeko esango nuke beharrezkoa dela, ikusi da, sektore hau ze egiturazko hutsuneak alde dela alde batetik, eta aldagai asko batu eta gurutzatzen diren sektore badela. Orduan, orain arteko eskemetatik nik uste dut ezin du logora funtzionatu, edo egiteko modu horietatik bintzat ikuspegia zabaltzeko beharra dagoela sumatu dugu. Eta garrantzitsua dela entzutea. Askotan, gu joan gara enpresatako ikuspegiarekin, Jaurlaritza jartzen duen M markoarekin, bikaineko markoarekin, eta horrek talka egiten du zuzenean hor daudenekin. Eta hori, eta gero entzun, eta ikuspegi feminista, eta intersekzionala txertatzea ere ezinbestekoa dela. Iruditzen zaigu. Baina, orain gero jendeak esan dizala. Eskerrik asko Naroa, txalo bat, honen bueltan izketan ibili ginean, Naroak aipatu zian gauzetako bat izan zen, ez zer berria esango, errepikapena izango da, ez Naroak bakarrik jende gehiagok ere bai, eta gertatu da, eta izan da, ez? Baina nik uste dut batzutan errepikapena dela bidea, ez? Hau bada, hau daukagu, eta errepikapena bera konstatazio bat da, ez? Arazoaren, erretratu bat, erradiografia bat, eta galderak ekartzen dizkigu erantzunak baino askoz gehiago, baina galdera horiek erantzuten hastea dagokigu. Goizean esan dugu, nahiko genukela hau hasi bat izatea, hemen gauden hainbat jende, ez? Bakoitza gure arlotik ari garena pixka bat esaretzeko eta beste erabateko bideak egiten hasteko, bereziki entzutea uste dut garrantzitsua dela, eta momentu honetan zaintza lan horietan ari direnekin elkarrizketa horretan sakontzea oso garrantzitsua dela. Eta goro biltzeko, geneukan pentsatuta, nolabaiteko solasalditxo bat egitea, horregatik banatu dizuegu hasieran papera, eta ez dakiz, baina ez. Baina horren ordez ez, hasieratik geneukan baita ere pentsatuta, badaukagu pixka bat hau guztia modu arteak gauzak bideratzeko erraztasune ematen du askotan, eta badaukagu hemen artista bat gurekin, gehiago ere egongo zarete, baina bat berariaz gonbidatu dugu, Oiana Iguaran bertsolaria daukagu hor, eta bera gonbidatuko dut, honi guztiari bukaera, bertso bidez ematera. Eskerrik asko. Karga elkarri nolarin, karga elkarri nolarin, irunez nahi da eragin. Zaintzen sarean euskara, zulo bat izan ez dadin. Zulo bat izan ez dadin, irunez nahi da eragin. Korapilo aitortzea, korapilo aitortzea, hortatik nahi da lortzea. Elkarre estu ez dezaten, elkarre usteko lotzea. Elkarre usteko lotzea, korapilo aitortzea. Naiz ez den aterik isten, naiz ez den aterik isten, aukera falta irizpen. Batzuentzat zailago da euskararaino iristen, euskararaino iristen, naiz aterik ez den isten. Lan baldin
baldintza balitzi zen, lan baldintza balitzi zen, bizi baldintza abizen, bizirautera dagonak zaildu euskaraz bizitzen, zaildu euskaraz bizitzen, lan baldintza balitzi zen. Zaintzailearen lekua, zaintzailearen lekua, lehen Mariana kaletua, ez dela gauza berbera, pobrea eta pobretua, pobrea eta pobretua, zaintzailearen lekua. Guretzat zirrikitua, guretzat zirrikitua, hizkuntzatik aditua, ez baita gauza berbera, txikia eta txikitua, txikia eta txikitua, hizkuntzatik aditua. Ta korbatadun euskalgintza, pardel premiz balitza, hoiek euskaraz aldatzea litzake, lehen baldintza. Beraz, eskari eskaintza, biei falta zaie aintza, privilegio ez izateko, ez euskara, ez zaintza. Ezina naizta mina den, ezina naizta mina den, anarik zioen garden, premiak hurbiltzen gaitu, ta eskerrak ahulak garen, eskerrak ahulak garen, naizta ezina mina den. Lelo baten esentzia, lelo baten esentzia, aldatzeko lizentzia, denontzat askatasuna, ta interdependentzia, lelo baten lizentzia.